Eta, bueno, edo zelan bet, txapelketan pentsatu eskero, finalera heltzen diren pelotariak oso maila honekoa dira. Ja, hemen juvenil edo gazte maila honetan be ikusiko dugu maila altua dala, Eta, bueno, gero nesketan asko hasten ari da. Eta, bueno, azken partidua, sub 25-koa, 25 urte azpikoa, ikusiko dugu, ia zelako partida urtetzen den, baina orain arte nivela izan da, profesional mailako nivela eta profesional mailarako be altua. Gero politia da, ez da pilotari gazteak ikustea eta norberak geure apostua egitea, ez zate, hori egingo du aurrera edo ez, edo itxura ona dauka, edo ez dakit, gazteekin lana egiteak satisfazio asko ematen du. Bai, eta gehienak ganera esker honekoak, eta mutilak azken baten lagun izaten bihurtzen gara, beraz satisfazioa itzela, bestela ez ginak honetan ibiliko, seguru. Bueno, lehen da biziko norgehiagoka honetan, Markina eta Berriatua ditugu. Klasiko bi. Klasiko bi, bai. Kasik, ez aldia txapelketak gehienak erabazi dituztenak. Markina eta... Bai, atzera begiratu eskero txapelketako 40 edizioak, mailan nagusienean Markinak 7 aldiz irabazi dau, eta Berriatuak 6 aldiz. Beraz, hor daude, ia empatatzeko hor atzetik, Berriatua. Ia gaur ezingo dute empatatu, zen nagusien mailan Po eta Markina arituko dira. Orduen, gertatu aldana da, Markinak 8. bat irabaztea eta Berriatua 6an geratzea, ez? Baina entzun dut hortik, hemen nebilela ez da larraza izango gaur Markinak irabaztea, ez da pok irabaztea ez da larraza izango, baina... Normalean mutilak etorten badie lasai eta egun ona urten eskero ikusiko dugu, arratzalde haundi bat biziko dugu, benetan. Ehala den, gu ere esperantza hortan, itxaropen hortan etorri gara Eskurdi Jaialai pilotalekura, eta gero nigo ikusi eskero palmaresa, lehen aritu nahiz hemen palmaresari begira, eta izena handiak oso handiak daude. Onenak. Onenak. Hemendik pasatu dira pilotari mitikoak. Bai. Ez dakit. Zerrenda ikaragarri luzea da, baina, bueno, harrituta geldituko ginateke. Hemen onentsuenak izan direnak. Bai, bueno, gaur egun da bizenak adibidez, Imanol López, Erkiaga, hauek guztiek txapelketa hau irabazi dute. Eta lehen Osak, eta... Bai, Osa, eta Rekalde... Eta Juanpe Castaños, lehen da biziko edizioan. Kompainon, eta... Bueno, hemen gero anekdotatxoa badaukagu, hemen liburu baten topatu gendun, 80. hamarkadako liburu baten topatu gendun, zestapuntari buruzko liburu baten, kapitulu baten esaten zuten, zestapunta, frontones, eta... pelotariz eta kampeonatos eta hitz egiten zuten txapelketa honi buruz, Sanfostu txapelketari buruz, eta esaten zuten, el pelotari que quiere debutar tiene que ganar este campeonato. Liburu hortan jartzen du, 1984 edo liburu bat da. Bai, hori gertatzen da, hori esate bezala Zaldibarko txapelketa irabazten duna eskuzkoak, hor dibiliko da, eta ikusten da. Elgetako txapelketa zeuden eskuz, abesan eskopeta oparitzen zuten. Bai, urte batean hola izola nahi biek irabazi zuten. Eta irabazten zuenak? Bai, pentsa nora llegatu ziren bi anaiak. Bai. Bueno, Inigo, beste galdera bat ere bai. Nola jokatuko diren finalak? Hau da, erabaki duzue, erabakita dago, antolatzaile batzordean edo, zetak egitea. Bi zet 15 eta berdinketa balego, orduan, 5 hirugarrena erabakitzeko irabazlean hori. Bai, bueno, egia esan eztabaida luzea gonzan gure artean, tradizionalki beti jokatu da txapelketa 35 tantutara, eta ze gertatu da Durangon? Durangon lehen hitz egin dugu zestapuntaren krisialdi epoka horri buruz, Durangon krisialdi hori sakonagoa izan zen, eta Durangon galtziar egon da zestapunta, Markinan eta Berritxun eta beste herri gehienetan baino gehiago nino, eta hor hemen bai galdu dela generazio bat edo bi galdu dira, eta herriak be galdu egin du afizioa zestapuntara etortzeko. Eta, bueno, zestapuntatik kanpoko jendearentzako uste genuen zetetara jokatzea, igual izen aldala apurtxo bat atraktibo gehitxo egin aldauela.
Bai, badakigu eztabaida hontan zer gertatzen den. Gerta daiteke, tanto gutxiago egin da txapelduna izatea. Bai. Baina beste alde batetik maila hauetan bat, bikote bat azte baldin bada 20 eta 7 irabazten, benetan zaila da buelta etortzea. Bukatu da, bai. Bai, jendeak esaten du, bueno, honek ez dauka kolorerik eta beste gauza bat, ezta? Bai. Gero alde batetik guk maite dugu tradizioa, baina, bueno, jakin behar dugu bai, tanteoa noizbait sortu zala, 19. Gipizaldiko bukaren, eta hori baino lehenago setetara jokatzen zen baita ere, beraz, bueno, tradizio garrantzitsua da, baina setetara jokatzea badauka tradizio puntu bat, ez? Bai, dudarik ez da, gainera moldatu egin behar dugu gauza berrietara, hori hola da. Bai, atxeden txiki bat hartu dute pelotarizek, 5 atxeden arte daukate baimena hartzeko, eta dirudinez atxeden txiki bat hartu dabe. Gero inigo, bueno, pilotaleku hau ez, agian ni askotan izan naizelako eta ikaragarri gustatzen delako, erdian dago, pilotaleku ez da luze horietakoa, baina nahiko... 52 metro. 52 metro, bai. Ez da Palacio de los Gritos, ez da, baina zan nahi dut, bildua egiten da, eta gero jende oso gainean dago, eta askotan egoten dira erotasuna sentitzen da hemen. Bai. Hotza, pelotaren soinua be, oso berezia da pilotaleko hontan. Ikusleak gainean daude, pelotarizen gainean, eta nire ustez frontoi berezia da, eta hori, zuk esan duzuna, herri erdizen egotera, gaur herriko jaize die, oraindik gaur tokatzezan sukalki eguna da Durangon, eta oraindik bakuadrilak sukalkian dagoz, baina hemendik ordubete terdira ikusiko dugu hau kopetaraino, beteta. Beraz, egun berezize da, eta bueno, frontoie berezize da, bai. Ikusi, aipatu duzu, eta pelota nola ikusten den hemen, Bai. Garbiago ez dago ikustei pelota. Bai. Ikusten dena baino garbiago ez dago ikusterik. Bai, beltzez pintatu zuten frontoia, berdea zan lehen, eta nire ustez irabazi du pelota hauet ikusten da kolore baltzaren kontrasteagaz. Bueno, zupraka txuriekin jogatzen zenuenean, ez zen hainbeste ikusten pelota, Bapez, telebistatik batez be ikusten gendun, eta telebistaren kalitate betxarra hoe, eta kolori bezeurazki txarra hoe, eta esan ikusten ziren pelotarizek hemen bueltaka, eta haiken zehozer, baina... Baina, Koldo, nik tenisa ikusten nuen asko telebistatik, eta tenisa bezan ondo ikusten, telebistatik. Tenisa, edo beste kirol batzu pelota txikia duten kirolak ezien ondo ikusten. Bai, kontrastea, koloren kontraste hori da, evoluzio bat dago, garapen bat eta... Hori da. Bueno, 7 eta 3, aurretik hasi dira Jokin eta Kirmen, baina badirudi Uri Bezalgo eta Aratz partiduan sartu direla. Bai. Orain arte eura jokatu dute partidurik onenak, Berritxuko bikoteak, Markinarrak be oso ondo aritu dira eta bikote handiak utzi dituzte kanpoan, baina momentuz bikote sendoa izan da Berritxuko egizazan ikusiko dugu gaur, Gaur finaleko nerbizu epe asko garrantzia handiz edekie, eta ikusiko da horrek ezelan noen alde jokatzen dauen. Momentua mentza, 8 eta 3, esan Jokin Maguregi dugula, Kirmen berriz Etxaburu abizenez, eta Orkatz Uri Bezalgo eta Aratz Goikoetxea. Aratz Goikoetxea badauka anekdota polit bat. Bai, kirolari peto-petoa da, eta futbolien be oso trebie. Atezaina da. Atezain oso trebie diotenez, nik ez dut ikusi, baina atezain oso trebea da futbolien, eta jarraitzen da futbolien, kirol bizetara jokatzen da momentu honetan. Okerrez banaiz, Atletiken hain haundia izan den Iribarrek, esan zuen bere ustez, pelotan aritzea gaztetan, atezaina izateko oso egokia dela. Ba, behitu. 3 eta 8. Tanto politia ikusi dugu ontsi bertan, Oso politia. Bai. Jokinen... Ontsi ikusiko da, errepikapenen ikusiko da. Bai, hor, pilotari ze altuera ematen zaion, ez zuen nahi gehiagi arrotu, gero erreboterik izan ez zedin. Hori da, eta hortzi sartu da, txitxakien. Bai. Bai, hauek egiten ari diren mutilak eta kirolariak eta pilotariak dira, baina intentzioa
ikeragarria dute. Bai. Hori apropos bota dau eta pelotari jedi honek ordu asko deki jasartute frontoien, txiki-txuttetik eta ofizizue badakize, Bai. Bidea egin behar. Ez dago beste konturik. Gaur telebista datorrela eta apurtxo bat nervioso sartu dira, ez dauduz ohituta famara ez dauzaino ohitute, baina berotuko die eta partidu hona eskainuko dabe. Zakea behar den bezala egin du Jokinek. Hau errebotea, garbi atera zaio, baina txapapera. Txapapera joan zaio pilota horkaz zuri bezalgori. Eta ondorioz, bosgarrena Jokin eta Kirmenentzat gogoratu. Gorriz markinarrak ditugula. Eta urdinez berritxuarrak. Bai, 6 eta 8 urdin alde, berritxun alde. 6 eta 8 bai. Lehen gaxi garrera zegoen. Bai, akatz bat egon hemen, 6 eta 8 ari dira. Ondo da. Barrura. Zuek pilotariak izan dagoak. Ederkian zenbaten duzue ze lan izaten den lagunari pilota txarrak entzea. Bai. Askotan ematen du, zer erremate politia induen, bai, eta aurretik beste lan batzu daude hemen. Bai, eta ze garrantzitsua dan kolokazioa, ez? Gazte hauek kolokazioa kantxan dakate oso ona. Zesta puntain kirol bizkorra da, kontrarizuek bota aurretik kolokaute egon bida, igerri bida, nola botoko dauen. Ez dago denborarik. Igerri ezik, ez dago denborarik, pelotara heltzeko. Beraz, kolokazioa garrantzitsua da. Egira, hor, golpea bota egin dio, baina pilotak botea aurrean egin dio. Bai, pausutxo bat falta izin jako, pausutxo bat lasai sartzeko eta hor aurrean zaukan aukera ederra. Askotan gertatzen da bai, hain aukera ederra ikusten da, ja sabiz pentsetan urrengo pausuan, eta sartu aurretik urrengo pentsetan. Eta hor askotan akatzea torten da. Lehenengo bat eta gero bia, enbida, zesta puntan batez be. Zakea luze baina barruan. Eta eraztun indartsua. Bai, nahiko pelota motela etara dabela ikusten abil. Nik usteot zestelan egon diela pelota bizi hauek. Baina, bueno, pelota lekontarako nahiko egokia, Gero askotan, nigo ez alda gertatzen. Atzetik azten zarenean, nahi duzula pilota mutilxeago bat, partiduan sartzeko, ezta? Zeure jokoan sartzeko. Nervioso egonezkero, seguru pelota motelagaz denbora gehitxo behar da zen. Nervioak egin da biena, orkantza barruen da, reakzioa moteldu apur bat. Da reakzioa motela izin ezkero eta pelota bizize ez die lagun honak. Orduen, pelota motela eta reakzioa motela hobetu erongo die. Eta nervioak askotan kentzen die, lehenengo izardi patzagaz, ez? Eta orduen, bai, depende nervioak zalandu izan igual konbeni da pelota moteltxu bat eta rati lehenengotan. Hori aipatu duzula. Gorratzerez, zuek oso ondo ezagutzen duzuen kazetari batek, eta nik ere oso ondo ezagutzen dudan batek pilota zale amorratua gainera, nola esan zidan behin. Koldau erraza da. Pilota leku berria eta pilota zarrak partidu txarra. Eta pilota berriak eta pilota leku zarra urire partidu txarra. Ia behar dira. Biak onak edo biak txarra. Bai. Olantzi da. Bueno. Bederatzi, 10 eta... Zazpi 10. 10 da zazpi. Bai. Eta gogoratu, lehen da biziko jokoa. 15 izango dela, bigarrena bezala xea. Bai. Atzera luze... Larrei. Bai. Gora joan zaio. Honek markinarrak 54 metroko frontoian dabiz eta errebotea goraino. Eta kasu hontan Durangon horre 4 metro jaitxe egiten da errebotea, jaitxe egiten da. Ez da, frontizia baino txikitza altura gutxi daudeko erreboteak frontizia baino. Hor garai baten errebotean gainen zago esan grada batzuk. Bueno, orain di badaude gradak, tapatu egin die, Egarra. Zera, aldapa onditze zeuken eskilarak,
Eta normatiba ez du betetzen, eta, bueno, tapoin behar izan pena bada, ze hor 200 piku jesarleku daude, eta galdu egin dira. Baina, bueno, ia egunen baten... Eta gero, botatzerakoan ere, neurtu behar da gehiago. Bai. Ez? Bai. Edar armabikoa. Bai. Errebezez, indako... Errematea, zehatza eta oso polita. Hori da. Mila aldiz aipatu dugu baina sakea tantoaren erdia da. Ze garrantzitsua da. Eskura baten badiozu. Bai, zesta puntan eskupelotan sakie da bentaja. Eta zesta puntan, bai. segun eta zelako sakatzailezaren izen alda desbentaja itzela. Bai, eta zein daukazun aurrean ere bai, Baitxe, bai. Batzuk iskutatzen dute pilota konturatzerako. Inklan mexikarra okinezkero aurrien sartzen sakien, naiz eta arrimau edo bardinda sartu izan sakera. Eta, bueno, hormabikoa, ez, baina ez da bigerri. Gane, astiro bota dago, ez da bigerri. Da baina, komerizak. Baina nor, tanto honetan ere lau protagonistak lehen da biziko partidu honetan. Adarki sartu du. Bai. Partidu txukuna egiten ari da Kirmen. Ez, aspira. Horre, zazpilen atzetik atrebidu da erremati botaten, hori apustu latza da, baina, bueno, aprezia egiten da, holako valientie, pelotari valientie. Urruti xamar zegoen, baina, bueno. Espektakulu ebi da, hor ikusten da, ez da, zazpien atzetik egon da, zazpitxar dizen. Bai, urruti xamar, bai. Bai, eta kontrarizue zabalin eukin dago, asko arriskatu dago. Geitxo, Inklan, eipatu duzu, aziko bagina Inklani buruz hitz egiten. Bai. Arratsaldeko gaueko 10ak etorriko horiak. Etorri zen ona mundiala jokatzen, ez? Aranburukin. Aranburukin. Aranburu zenbat sufritu zuen arekin. Bai. Artista bai, Bai. Egun batean esan zidan. Aquí, no sé qué y tal. Sí, allí en México mi padre gana más que el presidente. Bueno, 12:08. Eta Berritxuarrak oso partidu serioa jokatzen ari dira. Bai. Kasi gehiago ari dira galtzen Markinakoak, Berritxukoak baino. Begira, esate batero, oraintxe. Ez da erremate asko duen partidu bat, da partidu bat aguanto emidena, aguanta, eta falla ez. Partidu batzu die, errematien resolbitzen die, baina kasu honetan, ikusten da, dala partidu bat, euntzin enbiarrako partidu bat. Zer moduzko pilotalekoa dago errematerako bestela? Denak ez dira berdinak. Frontoi oso ona izen da beti, oine arazotxo badeko, barriztatu bezabenien frontoie, sare bigun hau jarri dabe, eta nik uste dut espektakularidade pikin bat kendu indotzola errematien, lehen dos paredes bat hormabikoa gota eskero norbaitzek, kontrarizue joten zan sareraino eta botatzen zan sarera, eta oin ezin da. Gogorra zelako. Eta nik uste dut akatze barriztapen honen hau frontoia boin dela 2 urte barriztatu da, 2 urte, eta nik uste dut eusik izin dela. Bestela nahiko ondo da, telatu eta oso ondo geratu da, armailak ondo geratu die, baina sarie geratu da fallo moduen. Baina, bueno, espero dezagun olako urten baten zuzenduko dela. Konpondu leike. Nola egiten zuten askotan, sareari helduta disimuluarekin indarra egiteko nola egiten zen. 14:08 aurretik ditugu Uribe Salgo eta Aratz, eta lehendabiziko jokoa hortxe amaitu da. Ez pilota hori nik uste dut txarra zela, bai batarentzat eta bai bestearentzat, berdin. Eske horrek Irmen iguel aurreratxu jarri bazan bote korrido hartzeko, eta sartu behar izen da, ez dotza eskatu, eta jokin sartu behar izen da, txarto. Ez bote korrido, ez bote pronto. Bote lasterrean, hor, altzan bezala. Bai. Badugu hor, txikintxoren bat. Bueno, beraz, lehendabiziko jokoan, gogoratu 2-1 aurreratu direla Markinako Jokin, Maguregi eta Kirmen Etxaburu, baina gero aldeak beti izan dira
Orkatz Uribezalgo eta Araz Goikoetxearen aldekoak. Izan dira 9-3, gero berdintzea egin du partidak, jokoak 9-7, baina gero, hor, zenbat aldiz hausten den partidua, hor inguru hortan 9-10 da, eta batean batek aurrera egiten du, eta besteak. Eta bueno, gero setak beha usedeko, ez? Berritxu oso nagusi izen da baina arte, 30 izen bazan, baina aldea hundize da buelta emoteko, baina oin hau barrio zerotik azten da. Orduen, bueno, oizedeko politxe bai, ez? Zerotik azten da, eta partide bizi dau, zati luze baten behintzat. Ez dut esango azkenera arte, baina zati luze baten partide bizi dau beti. Bai, oso gertatu daitekena da, bigarren zeta erabat ezberdina izatea. Askotan gertatzen da, Koldo. Bai, askotan. Eta setetara jokatzen ohitute dauzenak beste kirol batzutan tenisen eta ikusten da. Set bat txarto junezkero, apurtxo bat jaitsi revoluzioek eta apropos galdu bigarrena beste set baten gogorrekiteko, ez? Kanpora. Eta hemen oraindik nik uste dut ez dela sartu olako estrategia eta taktikarik pelotari zen artien, baina setetara jolasten jarraitzen bada bai profesional da bai afizionetan etorriko da hori. Pelotari izan zaretenak badakizue hori erabat logikoa dela. Bai, claro, bai. Zein duzu. 14 eta 6 galtzen eta ikaragarrezko ahaleginak egin bitantu gehiago egiteko, egin behar da, baina bigarren joko honetan ere aurretik ditugu Berritxuarrak, Uribezalgo eta Aratz. Goia ikutu du bai? Bai. Goia ikutu du. Beraz, bana. Gero badago, eta gazte hauei ere antzematen zaie. Lehena biziko jokoa irabazi baldin badezu, bigarrena irabazteko zera, etortzen da hola bizkat kontxo. Bilurre. Garaipena gertu daukat. Bai, miedo eszeniko sartzen da. Bai. Atzetik doana berriz zaten du. Egin beharra daukat eta ze ateratzen da. Ez dekot galtzekorik, ez? Bai. 2-1. Bai, lehen ere izan dira 2-1. Bai, horre errebotean Orkatz, Uribezalgo, laburtxo geratu jako erreboti eta ezin izan da onera eruen. Hor ikusten da. Hortxe duzu errepikapena. Berak ez eban espero hain labur geratzi, uste zaban gehitxo urtengo zela. Atera duzakea eta eman du erantzuna, helduko da, hori txapagainekoa, txapagaineko indartsua, erra! Gorputzera sartu zaio pilota, baina eraman ahal izan du, aukera du, atzera botako du barriro be, berriz ere Bardine, Uribezalgok, Politxe, eta orain zer? Beste bat. Berriz ere atzera, hori hor geldituko da. Ederra. Hori hor geldituko da. Koldo, 3 aldiz alegin du da Bardin egiten, eta 3garrena a la tercera a la vencida, esaten da, ez? Bai. 3garrena urten jako. Bazekielako tanto antzegoela. Bai. Oso tantu ederra izan da hori, bikain Orkatz Uribezalgo, eta defentsa lanean aritu behar izan du. Horre errepikaren ikusten da, ez? Kirmen Etxaburu. 4 eta 3 terdizen artien egon da, 3 pelotakadatan hortxe geratu da itxaroten. Eta 3garrena lortu da sartzi horratzeko zuluen. Hor da berriz ere. Kirmen, atzera, orain atzelarien arteko jokoa Kirmen eta Aratz. Pilota gaiztoa. Ze polita den, pilota barrura ibiltzen dutenean. Bai, horre ez da askotan igertzen, baina pelota asko horregarri maute doiesenak oso zailak dira. Bai, lekuik ez dagota. Eta pelotan ez da aritu edo askotan ez da ikusi ez da konturatzen, baina horre atzeko zuluen eta hormara pegaute, lehengo zarrak esate ben, pinturaren atzetik. Pinturaren atzetik, bai. Pegatinen atzetik, eta askotan horri zedie gatzenak. Atzera berriz ere. Bi atzelariak utzi egin behar. Ondo utzi da, ondo. Labur xamar eta pilotari garrazona galdu du. Bueno, egia da, ezkarrako horma ikutzen duenean, efektu batzutan alderantzi sartzen du eta zestan sartzea ez da inerraza. Pelota dator jirabiraka. Joten badu
bipareta alderantzizkoa, pelota etorten da jirabiraka karambola esaten jako. Bai. Eta zaila esaten da, ez da barruen sartu eta barruen jiraka jarraitzen dau eta urten nahi izaten dau. Bai. Eta zaila izaten da. Eutsi egin behar zaio. Eusti gatsi izaten da, bai. 3-2. Kirmen. Uribe salgo gatzera, Kirmen jarrita dago eta Bigarna jarraian. Biak ezberdinak, bat Bai, ezker horma ikutu duelako, eta bestea. Ez da hain normalak Kirmeneko horrek falletie lehengoaztietan asko seguro ebili da. Ikus dezagun, setean faltadan zatizeia zerekin daben. Hau, esan behar da, igez jokatu zen juvenil mailan bebait txapelketa hau, eta Orkatz eta Uribe Salgo eta Aratzek bizek irabazi eben, txapelketa. Igez juvenil mailan, eta aurten be juvenila die, eta, bueno, hemen da, bidien dabiz. Irabazizkero bigarren urtez jarraian, txapeldun juvenil mailan. Hor da, tantoari eustxiz Kirmen. Aratz. Errebotea, labur txamar, baina... Ondo, errebote ederra bota da hor, Era bat. Nik uste dut hemen, ez duela pilota saskiaren barruan ondo gelditu. Aratzek? Bai. Nik, gero intentzinue hortik oso zaila izen da. Ez que Zabalin aukin dau, Jokin Zabalin aukin dau pelotaren bila joeteko. Hortik bota bida perfecto, da barrutik oso zaila aukin dau. Nik uste dut, igual, konfiantzaz da bilela sobran da gure dugu gauza politiek egin, ez? Baina arriskutsua izan da hori, bai. Final batean luzitzea ez da erraza izaten. Betu zelako errebotik egiten dabilen Jokin eskumiaz, Bigarna jarraien hororman pegaute, bezue luze-luzeen eta eskumiaz dabil errebotatzen, benetan dotore. Lurrera hori, oso ondo. Labur gelditu zaio, azaukera daukan Jokinek, Ormabikoa, barruan igerri egin dio, kontuz, oso ondo gurutzututakoa, eutxi. Kirmenek. Politia doi hori. Garbi atera zaio. Agindu nahian dabil, Kirmen. Ez, horre onda koordinazio falta bat. Bueno. Eskatu egin dio, nire ustez, Aratzek, Uribe Salgori, ez da? Bueno, oso ondo jaitsi du pelota errebotien eta nik uste dut tantu egindako tantu izen da, koordinazio falta barik, nire ustez. Bai, baina hemen dago momento bat... Hau lengue da, errepekena lengue da. Bai, baina eskatu egin dio Aratzek, Uribe Salgori, eta egon da hor zalantza puntu bat bezala. Eta hemen zalantzak laguntxarrak dira. Nik uste dut horrek itxiba hotzan Aratzi pelota goitxik pasauka ben, puente ingotzon pelotak, ze asko igo da. Hori ere labur gelditu da, eta beraz aurretik ditugu Jokin Maguregi eta Kirmen Etxaburu. Gogoratu, lehendabiziko jokoa, lehendabiziko zeta. Uribe Salgok eta Aratzek irabazi dutela. Beraz, erdinketa behar dute Markinarrek. Hori ere behartutako izan dago. Utz asko gabiz ikusten partidu honetan, Forsatu bako utz asko. Normalien hori Jokinek mutilaltu da. Nik uste dut metro 85 gorako eta holako pelotan nahiko ondo sartzen da, sartzitu, baina oraingoen ez da sartu. Orkatz, Uribe Salgo atera du luze egi. Baldago pasa kopuru bat. Ez, hori Winter Series eta eramaneko antolatzen dauzen txapelketatan euren jarritako lege bat dala uste honik. Bai, pribatua, ez? Bai, 5 pasa partidu zuen, baina hemen ez teko guolako normarik. Deskantzu debedekie 8. tantuen izeten da, eta hemen federazioko estilora deskantzu da, 5 deskantzu dekoz ekipo bakotxak eta minutu batekuek eta pasape nahi beste. Hori bai, tantu bakotxin, 2 pasa ja falta.
Atzera oso indartsu. Bai, Larregi, oin horrek ondo Hor da errebotako dago. Jokin, Ikusi Jokinek barrura, zelako ederto eskuinez. eskumiaz. Hor da berriz ere, oraingoan barrura. Unai barrure, baina atzien Baina, bai. Kirmen preste onda. Kirmenek atzera behartu nahi du. Horman gure emiko dabor, Bai. Ondo joan da pilotaren gana, baina Bai, pilota bai. sartu egin da Ezker Horman. nik uste dut espero ebala bote gehitxua behitie, ez da bainbeste botau. Ez da pelota oso bizitze. Begira, dena ondo jarretakoa izan da, Bai, Begira, horma. Tximelata falta dira hemen. bai. Tximela eta loibe urte askotan jokatu eban hemen, da hiru pause mote bazan Horman gorarek. Bai. Ikuskizuna, ohituta. Tximela nik sekule naban ikusi, baina ez daten dabe baitxe, hiru pausu edo. Gurutzatuta atzera, ea nola moldatzen den Uribe Salgo, pilota jarri egin du, baina lehen Iñigok esan diguna, pilota hau ez da hanbeste ibiltzen eta orduan denbora eman dio. Borroka polita orain atzelarien artean. Bai. Errebote ederra, orkatzepe. Delantero bizek, aurrelari bizek dabiz, errebotitan Bai, oso ondo. Behitu Kirmen ez lako tantu politxe. Ez, ondik ez. Ez da helduen ja. Harinegi, boto zera, kantabot. Hori ere ondo jarretako pilota. Hori Oso bai, ondo hori jarretako bai. pilota. Bikain Kirmen. Estu daude gauzak hemen. Badabil partiduen sartzen Kirmen apurtxu bat, Bai, nire ustez ere bai. Eta hor, makina bat partida ikusitako jendea bada. Bai, hemengo katedra, Jokin. Kirmen. Kirmenek goian Ezker Horma ikututa. Aratz. Hor da berriz ere. Berritxuarra. Eta pilotaleku hain luze ez dela, baina hemen errebesez asko egin beharra dago, Bai, Ezan, pilota atzeko hormara ailegatzeko, pilotak hau. Atzeko hormara iristeko desente eman behar zaio. beste batzuk baino Kanpora. laburra da, baina ondino be 52 metro dekoz. Bai. Eta erremintxako, zestapuntako frontoi bada. Eta, bueno, anekdota moduen 52 metro dekoz, baina hau izen zen munduko frontoi luzena. Honen aurretik, hau 1955 frontoi da, baina honen aurretik zegoenak 70 metro zeukan. Leku berien frontoie. 70 70 metro, eta oraindik hemen kalera urten ezkero, 17. kuadroa edo dau jarritxe, da horma originala eta kuadroa dau jarritxe hemen kalien. Bertan dau 17. kuadro eta zan frontoi bat oso luzie, 1880 aipatzen edo du La Habanako pilotaleku zeura, ez da, Palacio de los Gritos. Palacio de los Gritos. Da, Mexikoku Mexikoko oso ere bai. luzie da, 70 piku metro, baina nik uste 70 honen moduen ez zeukala eseinek bez. Eta gero, bueno, haren ordez hau egin zabien, 52 metroko ja, estaldute, eta bueno, fronton municipal moduen egin bien, baina gero ensegida hemen hasi ziren zestapuntan jokatzen da, zestapunta profesionala hemen, esaten da hemen hasi zala. Eta gero etorri ziren Gernikako frontoi eta 60. marka da, baina hemen hasi zan. Markina eta horiek, Bueno, hau piedra hasi zan, Durangarra hasi zan zestapunta profesionala eskaintzen, eta lehengo Durangon hasia izan, eta markinan bai jolasten ziren udan eta Ameriketik etorten ziren profesionalak Floridatik, eta are jokatze bin udan partiduruen bat, baina plantilla bat, enpresario bate plantilla bat fijo haukin, piedra hasi zan hemen Durangon. Eta gero piedrak euroaban markinara be bai. Eta gero etorri zan Gernika. Eta gero ebili izan beste piedra bat semea zen arena, ez? Loba uste dut zala. Loba. Totorikagaz ebili izan. Bai, totorikak egin izan, Uste dut bai. loba zala esango nuke.
Kanpora. Bai, horre ez da beraz muizen, baina horma harrapa utzo. Igual estraño txiki bat egin dotza, Bai, nik uste deskarra horma ikutu duenean pilotak asko egin duela kanpora. Ez dakin orzan katxini edo esatean el tanto del arquitecto esatotzan horri. Bai. Guk esaten du el tanto del albañil, igual izango da gehiago, ez? 7-8. Zakea luze iruditu zait. Hortxe bilida, bueno, juezak Hortako dago. ondo ikusi dau eta hor Italian edo hor da bargazki bat eta han esan da horman jartzen da letra hondixekaz, la decisión del juez es inapelable. Eneko Ugarte eta Igor Etxaniz, Laparre. Markinarra, baina jorretara eskondute eta bueno, hemen klubeko zuzendaritza batzordeko parte, Igor. Eta bueno, Eneko bai, klubeko laguntzen hemen egoten da, Eneko pelotari izendakue, Filipinetan eta urte askotan jokatu ikue, bertako Durangoko eskolako historiko bat. Eneko Ugarte. Bai, azkenean horitxe da behar duena. Lehen ibilitakoek laguntzea berriei. Ederki jarretakoa. Hori tanto urdina da. Tximele egon bazan horrengo luke pare bat pauzu horman gora. Etzan ailegatuko. Igual bai. Asko egin beharko zuen. Asko, Horre esaten da, bueno, ez dakizien jerga, horre esaten da puentera harrapa dutza, puentea esaten da horri. 10-7 eta lehen da biziko jokoa urdinik irabazi dute. Horrez ailegatuko, bai ailegatu da. Eta orain zalantza ez, zarea ikutu duen edo ez ote duen. Nik uste otona izen dela. Ez dut hemendik ondo ikusi errepikapena ikusten da, baina nik uste otona izen dela, Bai, pilota gaiztoa zen, Bai. Azkenean tantoa Gorri, tantoa Jokin eta Kirmenentzat, beraien 8. 8 eta 10, eta orentxe egin behar duten. Orentxe lehen aipatu duguna, Inigo aldekoa otalorarekin. Ikusten duzu ona izen da, Bai. Ganea zare honetan ez da rigidu eta ez dau bentajarik, esku epintiek ez dako bentajarik, rigidu da nien, aprobetxo ekin da gelditzeko frenetako, baina hemen ez daue bentajarik olako zare baten. Bai, zarea ikutzea ez da falta. Da apoie, indarra egitea berarekin, ez da? Bai. 9 eta 10. Hor sartzeko moduko iruditu zait. Baina eskura eman dio, sakea. Ez da kruzau. Nik esango nuke ikusiotenetik hoitz izango da iguel bere debilidade handizena Jokinena, segurazki Saki erreboti egin da hau, ikusgarrizko erreboti deko, eskumiaz batez be, ondo rematetan dau, Saki igualdeko Saki igualdeko hobetzeko puntu horri garrantzitsu bat. Ikusi da hainbat saketan ez daue kursetan eta kontrarizuek harrapo egin dutzo, eta hor arrisku bat dau. Hobetzeko nik baina aukera gehiago daukate horiek. Seguro. 17 urte, ez da? 17, bai, hor txinguru baten egongo di, 17 juvenilak, azten mailakoak die, orduen. Ez daukate zerre aurretik. Bueno, sasoi ederra, hoizedeki honek. Bai. Hemendik gertentakoan ere bai seguruenik. Noski. Festa direla, Durango, San Faustoak direla. Kanpora urten da, dana tentazioa, atetik urten ala dana tentazioa honentzako. Bai, tentazio honak, Atzera! Uribe Salgok, eta hor da, Kirmen, beti bezala bere lekuan. Osta derra, ea nola ateratzen den. Gogor jo dau, da asko urten da, politxo jo dau batzeko orman, baina gogor jo dau. Bai, eta hau ere antzeko izango da. Ikusilako errebotetan da Jokinek, Oso postura naturala dauka erreboterako. Ikusten da hori egiten da moten dau erreza dela. Baina eskumako errebotie arte bada eta jakinen bida eta oso ondo egin dau,
Bai, ondo jartzen bada, ondo egingo du. Eta jartzen da, badaki bera jartzen da, ondo jartzen da, eta edertu egiten dago. Kantonek asko balio du. Bai, horro oso pelota zaila sartu dago, Aratzek. Meritu handiko peloti sartu dago. Huts. Beitu, lehen hau esan bagendun. Bueno. Hemen hutsik egiten ez duen nik ez dago, 12 eta 9. Geldialditxo bat egin dabe. Nik uste geldialditxo hau taktikoa dela, bai. Ez dut uste... Gogoratu. Gorriz Markina. Urdinez Berriatua. Berriatuak iaz maila nagusian irabazi zuen, okerrez baldin banago. Bai. Eta txapelketa hau Iñigok esan digun bezala, 6 o 7 aldiz edo irabazi dute, maila nagusian. Maila nagusian, 7 aldiz Berritxu, 7 aldiz Markina, 6 aldiz Berritxu, eta 6 aldiz Gasteiz, ez dakit esan dugun. Empate ote du Gasteiz egaz. Konpata etorreko ziren da. Konpa, bai, hemen urte batzutan peloteria hundizek egon die Gasteizkuek Otsoa nahiak, eta beste hainbat egon die oso onak, eta 6 aldiz deki irabazitxe. Konpa atain izan zen bikote ospetsua? Konpa atain horrek olimpiadetan eta jokatu egin da mundiala, baina claro, hemen ez. Hemen ez, zaten... Hau da kluben arteko txapelketa. Orduan, bueno, Interpolos herri arteko txapelketa izetien lez, haulantxik sortu zen hau, kluben arteko txapelketa. Orduan, Gasteiztik Sergio edolako bat etorriko zen uste dut, Sergio zen atzelari ona han, oso ona, gero Ameriketan urte asko emondakue, eta nik uste izango ziela Konpa Sergio, segurazki. Gero aipatuko dizkizuet, zein herrialdetatik etorritako pilotariak ditugun hemen, eta pixkate harrigarria egiten da, nazioartekoa dela badakigu, baina... Bueno, zesta punta jokatzen da 6 herrialdetan, munduko 6 herrialdetan. Lehen gehitxautan jokatzen zen, baina gaur egun 6 herrialdetan jokatzen da. Ikusto diela Filipinak, Estatu Batuak, Mexiko, Frantzia, Espainia eta 6garrena oin Federazio Internazional sartute dau eta Euskal Herria. Eta, bueno, haukin dugu Mexikarrak haukin duguz, Barcelonako Espainiako Federazioko etorri die, Frantziako Federazioko etorri die, bueno, finalean gaur paueko pilotera egutengo duguz, oso maila honekoak. Bai, katalanak ere bai. Katalanak etorri die, eta nahiko ondo, bueno, katalanak garai baten, Mirapeix da. Mirapeix da aficionatu mailan, honen txuenetariko ezin. Bai. Txapa gaineko dotorea. Ederra, holako pelota batekin. Bai, pilota gutxi ditzen da. Bai, jokaldi nahiko segurue, arriskau gutxi, eta tantu erreza nire ustez holako pelota batekin, asiertu bat hori botatie. 14 eta 9 eta lehendabiziko jokoa Orkatz Zuri Bezalkok eta Arazko Ikotxeak irabazi dutenez, txapelak lortzeko... Tantu batera. Tantu batera, bai. Eta Koldo, frontoia badabil itxura hartzen, Bai, baina oraingoan Jokinek bazekien pilota hori etzela aterako. Horregaiti bota du dejada txiki hori. Baina, eske Saki ebe hor Orkatzek ez dotza rima hau? Bai, hor kendu egin behar da. Kendu egin behar da Saki hor. Orain ikusi ditugu hor momentu batean Uri Bezalgo eta Aratz hitz egiten, eta hori ere oso garrantzitsua da kantxa barruan. Koordinazioa. Bai, elkarrondo hartzea da. Ea, momentu amintzat, pilota hau gehiago biltzen da. Bai. Hau beste pilota klase bada. Errebotea barrura ondo, edarki gelditu du pilota. Edertu hartu dago. Eta gaiztoa zen atzelariaren zat. Barrura, botea undixiagoa, egin arazi nahi zion. Indartxu, ondo, Aratz. Hor da berriz ere, borrokan Kirmenekin. Kirmenek utzi lagunari. Ederto gora. Bai, baina argi dago Uri Bezalgo.
Ondo. Eusten Kirmen finalari. Tanto politia, momentuz. Atzera. Berriz ere bi atzelarien arteko borroka interesgarria. Hortxe dauka aukera, Ormabikoa, baina... Ez da aprobetxau. Bai. Beste aldera, atera zaio. Eraman eta kanpora. Kanpora eta 11garrena. 11garrena, garesti egongo da hemen, garaipena. 3 aukera dekiz empatatzeko. Eta iruditzen zait, pilota honekin hobeto moldatzen direla, Uribe Salgo, Jokin eta Kirmen. Bai, bestie oso motela da, eta aratzeke, bueno, motelagaz be mutil injertzu da eta atzeratzen dau, eta horrekin minasko egin dau. Baina nik uste dute markina honekin hobeto ibiliko dela pelota honekin. Bai, hau desente ibiltzen da, Gora. Diferentzia, horre 12-tik 12 bota dau. Eta bestiaz dabiz 10-tik 10, errebesaz. 12 eta 14. Hemen azkenengo tantoa egin arte, ez dago ezer erabakita. Holantzi da, azkeneraino burrokatu bida. Beitu, politiok endu da borsakie. Bai, oraingoan bai. Agindu nahian dabil. Orkatz Uribe Salgo. Ondo Kirmen, hori oso pelota zaila izen da, ondo Kirmen. Horrezkura, ez du gurutzatu. Errebotea, barrura bere burua lurrera. Baina eskure. Markinarrak ez daude partidua galtzeko. Ez. Txapa gainekoa. Ez dakit ondoen jaben hori, aratzien aukin jaulekue. Orain Kirmen, eta txarra sartu du. Intentzio hundiz jotako izan da hori, ondo berrez ere Kirmen. Ondo Kirmen, pelota zaila sartute. Aratzek lan txarra jarri dizkio baino. Ea orain, errebotea, ederra aukera. Atzera berriz ere, Esker Horma gehitxo ikututa. Errebotea, laburu xamar, barruan. Justo, ederto. Ederra, Kirmen. Honek ez dauz galtzeko, partidu galtzeko ez dauz markinarrak, Gartzen baldin badut ere, dana eman da joango dira. Kirmen. Ondo berriz ere, Uribe Salgo. Ze tantu gogorra. Eta kanpora eta maitu da. 15 eta 12. Bigarren aldez jarraian berritxu juvenil mailan txapeldun. Baina partidak izan du, aipatu dugu. Hainbat detalle za izan dituela, baino ondo jokatutako tantoak ere bai, esate baterako bukaerako hauek. Batez be amaieran hasi dira apurtxoan, nik uste nerbizuek apurruak endute pelotan egiten, ez? Lehenengo zetan akats asko egon da, ez da izen euren partidurik onena egitze esan. Bueno, final bada, finaletan ez da erraza jokatzie. Txapela lortzearen presiño hori bertan ikusten da, eta ez da erraza izeten, eta bueno, nik uste gaur ikusi dela, ez? Eta, bueno, baina bukaera politi ikusi da, horre mozuin apurua bintzat egon da, urreratu die, 12 eta 15 pentso geratu diela, urreratu die hor markinarrak eta lango gorra mundabe. 12 eta 15 azkenien. Bueno, ea lortzen dugun protagonistaren bat ekartzea. Uribe Salgo edo Aratz. Antolatzaileei eskatu diegu Orkatz edo Aratz etortzea. Eta gogoratu, behin elkarrezetak eta egiten ditugunean,
Eta hemen ditugu Orkatz eta Aratz. Orkatz eta Aratz, bueno, ea nola moldatzen garen, hemen ez dago leku askorik eta, bueno, lehen da bizi zorionak. Eskerrik asko, eskerrik asko. Bueno, bihar ikusten dugunean, bi eta utzi irabazi duzuela, bi joko eta utzi irabaziko duzuela, nagusi izan dira, baina hemen gauza gozo larri egon dira. Bai, gauza larri egon dira, bagenkigune hau partidu ez gendule hain erretzatako, ez? Lan da lan inbida, eta hori kantxan gaur gu oso ondo ikustiga, Aratz oso ondo da, bueno, aurratago partidu. Aratz, zenbat balio duen hemen errebotea ondo egiteak pilotaleko honetan, Asko, barrure behin errebotea eta maz ondo barrure tanto erdi egin da. Da, bueno, ondo eskuentza guri. Pero errematerako ez da egin nik hain egokia den momentu honetan pilotaleku hau, hau final bada, eta final batean kontu zibili behar da. Kontu zibili da, entrenete maz peloti, aurre peloti hartzen da, segidun bost gut tanto altzu egin, lehenengo zutin paisa asko modun, eta atzen nima tantu garezti segi hemen. Gero, txapelketa hau kluben arteko txapelketa bada. Badakigu, zesta punta, egon dela momentu beltzetan, baina aurrera ateratzekotan, aterako da horrelako torneoekin, ez da? Bai, bueno, bintzete, guri Roberto leko epixalduzku berritxutik ez, eta eskerra nahi zegoen, hori aukeri mote harren da, hemen torneun parte hartzearen. Giro politia dagoen pilotalekoan, Bai, jendea segundu da, bai. Kanpoan ere, bai, giro politia dago, Etxera askoan zuzenean, Ni etxanoi, ni formal. Formal, bai, ikusiko dugu. Kanpora ateratzen zaretenean da ikusten duzuenean San Faustoetan zer egoten den. Bueno, Berritxu eta Markina ia klasiko bat izan dago, ez? Berritxu beti ateratzen ditu pilotari handia, ez dakit, Bereikua, Feliz, eta bueno, eta beste asko. Zer jaten dut herri hortan? Bai, espalix egin izan Berritxun ziztalari hona guztela urten, ez? Gazte asko ga, umik, Joanderrek, Anderri lobe, bihar amizitzen da umikin, egun da umegaz, Berritxu askoan, atzen horrek beran frutu bat dago, ez? Hena ez dira Berritxukoak izan? Ez, ondartara behitzen di, Martinarra bai, lehitzarra bai, hau Martinarra, hasi que jende asko junten da bertan. Zorionak eginako partidua gandik eta Eskerrik asko. Ea urte askotan ikusten garen hemen gero eta gorako maila horietan. Eskerrik asko. Bueno, Íñigo, bueno, eta hemen dugu Íñigo, bueno, orain aldaketa izango dugu komentarista postu horretan. Nik uste dut lehen biziko partidu honek ez gaituela erabat azetu, baina badator pilotaria. Badatoz pilotarizek, etorkizun handize dekie, honetaz aparte badauz beste dozen erdi pelotari oso onak, txapelketa ederra ikusi juvenil mailan, eta bueno, naiz eta finalien apurtxuan nerviosotxu egon dien, pelotari ederra datoz, ikusi die gauzatxuek, ikusi die zelako kolokazioekin kantxan, zelako errebez, zelako eskumi, erraboti ederra deki errematetan badakixe, eta badao etorkizuna. Horren lanean segitu beharko duzu, ezta? Bueno, bai, hemen beste zeregin bat egongo da, frontoi badabile astiro jentez betetzen, azkeneko partidura begire batez be, bueno, neskana be garrantzitsu izaten da, eta ja jentie neskan partidureko Durangoarrak ja hasi die inguratzen, eta bueno, Nola aldatu diren gauza, Bai, asko aldatu. Zorionez. Bai, zorionez, bueno, momentu ondan ondo gabiz. Ikusiko da, etorkizunien hobera doien edo mantentzen dan, edo zer. Emakumeak presentzia edukitzeagatik. Bai, bueno, presentzia eta asko hasten da bilganera. Eta gaur egun ikusten dugu zen neskak, hemen digutxirekungo da kompetentzia asko ganeraz. Adibidez Durangoko eskolan bakarrik 19 neska daukaguz, txikizek. Beratzi 10, 11, 12 urtekoek 19 neska. Eta indala 3 urte ezauen bapez. Beraz hor zer badao, badator. Hor dago lana. Bueno, lana baina guztu erengo dugune. Íñigo, eskerrik asko. Eskerrik asko, Ricardo. Segi gozatzen partidu. Ederto, mila esker. Gero arte.
Arratsaldeon berriro ere, hemen segitzen dugu Durangoko Eskurdi Jaialai pilotalekuan, San Faustoak, eta San Faustoen barruan, azkenengo urte askotan bezala, txapelketa 81 hasi zen 1981 orduan ez zuten emakumeek jokatzen, baina zorionez, emakumeak hasi dira honetan ere, eta hori batzuk egin duten lanari esker da. Horien artean dago Igor Etxaniz Laparre, inguru hontara etorritako pilotarioia, eta eskertuko diogu guk ikusten ez ditugun gauzak berak adieraztea. Arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Beti daude detaile txikiak ikusi behar direnak. Bai, atzenin batzuk entenditzen dugu eta batzuk ez dakiz etorten izenak zelan dano, ze gaitxiro, zelan botaren dano, zer edo, ze estrategisa midan edo beti dau ze ikesten. Bai. Hemen esaten duenak ni badakit, seinale txarra. Bai, beti dau. Hor ditugu, bi bikoteak, berriatuakoak, berritxuarrak. Bai, derbixe edo. Derbia, bai. Elaia eta Maialen arituko dira Gorriz, eta Iart eta Maia. Maia, bai. Bai, zalantzan dutan Maia edo Naia. Bai, bata Maia eta ez di Maialen. Bai, Maia. Baina Maian anaiak esaldu ere zestapuntan jokatzen. Maialenenak jokatzen. Maialenenak jokatzen dau, pentsu dut aurrien. Maialenenak hori da. Bai, Maialenenak jokatzen dau. Bai, hemen ere ikuste badituzu abizenak eta hori askotan errepikatzen dira. Bai. Beti jende bera eta asko, oine gaina nahi xarrebak, lehen txinen eskik ez iban jolastu, eta oin bai, eta hori ondo, oine nahi xarrebak asko dau, ze atainepe arrebi jokatzen dau, gaur ez da heldu, baina badauz oina nahi xarrebak jolasten dauenak ondo. Bai, zerraitik ez. Bai, zestar neskape oso ondo, nik. Bueno, hemen, Igor, sistema bera da, jokoetara. Bai, bi joko irabazi behar dira. Bai, hori da. 15? Bardin. Neskak eta mutiek bardin. 15 eta gero desenpati bada 5. Bai, hori da. Bai, bardin da. Honek etxen dauela da pentsot, 10 barik beratzitxiketako dauzaki. Bai, bale. Beratzitxiketako dauzaki. Baizu, indar gitzitzu daukien neskak. Bai. Eta jolastu oso ondo da, igertzen da, danetan deportean eta pastan buen, indarra igertzen da neskak eta mutiek, baina estelan. Hau zera bada, hau bide bada, Bai. Egin behar da bidea. Nik... Zera... Materialak aldatu egin behar alda, emakuek jokatu edo gizonezkoek jokatu? Bai, neskei pintxotzu bizkate gramo gitxia pelotie, bizkate pixo gitxia daukena, erretza domineta, ostan pixo asko badaukie, manejetako peloti gatxau da. Orduan, beti da gramo gitxia potru zaten dana, peloti dana. Igual, muti bitxima 150 gramo, honek 105, gizitzu hau bizkat. Moldatu egin behar da, baina bere ala jartzen dira, bere ala moldatzen dira. Bai, neskak muti emo mardin jolasten daue. Bai. Bakarri, hoxe esan dugune, neska di eta hori, baina mardin jolasten daue, oso ondo. Bai, nik uste dut taktikoki eta teknikoki eta estrategia aldetik bardine da. Ze alde egongo da ba. Izebez, azkenean pilotaria da hor barruan dagoena eta pilotaria da pilotan egin behar duena, beraz. Bai, holan da. Bueno, Igor, Elaia eta Maialen, hau izango dugu berritxu bat, berriatua bat, nahi duzuen bezala. Bai, hori da. Eta beste alde batetik, Iart eta Maia. Hori da. Ze partida klase espero duzu? Nik gorri ikusten dut pixkat. Gorri, Elaia bestik Iart ondo jokatzen da, baina nik gorri pixkate ingo neuke, Gorri favoritu txuau edo nire ustez, Baina neko partido hori moten dau, izango dala. Bardintxua izango da, Bai, lehen da bezeko partidan ere kasi markina favorito zen, baina finalak
finalak dira, eta... Ba, finalak irabazi bidie, finala di irabazteko. Da, atzin detaile egingo daue, seguramente. Detaile txuek, porque honek ondo zeutzen di alkar, eurek alkarren zaiten daue, eta orduan atzenin bakixe batak zedeuken faiue, bestiek, eta orduan horretanak zeutzen di oso ondo. Zengo da, detaile egitana. Gero, dago nortasuna, ez da? Hain pilotari gazteak daudenean, batzuk errazago heltzen dira heldutasunera kirol mailan ari naiz, eta nortasun gehiago daukate, eta horiek agian ateratzen dira finalera, egin behar dugu eta fuera. Eta beste batzuk adin honekin egiten dutena da, ea nolako partida ateratzen den, hori mutilietan eta neskatan berdin, Bai. Esan nahi dut, ea nola moldatzen garen, ea ondo sartzen garen partiduan, eta baina... Bai, hori gu beti izan dugu, plazagizona badau, bera, beti plazagizona errez, nahitxe finala izen, tranquil dau, baki egoten edo, nahitxe beti ongo da urduri, baina... Baina Plaza Andreak ere badau, Bai, Plaza Andreak orduan, zenin da... Bai. Gero da, izeten da bai askotan ez hauz urduri, eta epizkate, zer dizi bota arte, zer dizi bota duzu nin, gero ja, ezten zara, ja, lehenengo tantuk beti... Ikusi duzuen bezala, aurre xeagotik ateratzen dute neske, kasu honetan Iartek eta Elaiak. Bai, horre eskerraz errebesaz bota dago eta eskerpa eta jogotze eta kanpora. Horre... Lehen da biziko norgehiagokan tanto eta tanto artean jartzen zuten musika, edo ni egon ez? Bai, hori beti pitzen da, bai. Bajuxiago ozen lehen. Bai, eitzen daue, tanto amaitzen da nin, eta ostabe sakitar arte musiki pintzen da. Bai. Bueno. 3 eta 2. Bai, hortxe doi, partidua 4 eta 2. Hemen ere ze garrantzitsuak diren hasierak. Bai. Horke... Eta hori zetera, bueno, zer hau da, borko atzen ninen lehen, 30-35 partidu zanien, ja, juten bazan, ja, da hori daukezune da, lehenengo zeta, bale, behigarren azten da, beste partidua dazten da. Eta hori daukezu, hori aukeri daukezu. Daukan okerra da, norbait egin ditzakela, bikote batek egin dezakela tanto gutxiago eta finala irabazten. Bai, hori da. Baina, ikuskizunerako nik uste... Bai, porque horrek etxen dau, lehenengo galdu dugu, venga, bigarrenen bila. Eta jazten mozu, gero desenpatera bai bada, karo, kruzaten dan, ez da, postera, ja... Eskuinez ederki zartu du pilota hori Maialenek. Hori ere pilota gaiztoa. Gaiztoa, botel azterrean zartu du. Agindu nahi handabil. Maia... No. Ez da ederra, eutxi, ondo gainera. Elaiak. Zartu dira partiduan. Bai. Zira zaila izaten da, baina... Ondo eskatutakoa. Hori ere oso garrantzitsua da. Bai, berban bida, eta beti normalien atzeguk gaintzen dau. Atzeguk enbidau ikusten duelako, ez? Bai. Kantxa gehiago ikusten duelako. Zartu gau, atzeguk gaintzen dau. Hor, bai. Errebesez Maialen eta errebesez Maia ere. Tanto gogorra doi, Bai, gero errebesez errebotera aliagatzea kosta egingo zaie. Begira, ese pilotaka... Eta hemen frontoien igual erreztu hau, porque da txikitzu hau, porque... Ederra, baina iritsi eginda. Ormabikoa jotzeko aproposa zuen ba. Baina tanto atzen zegoen. Bai. Hau frontoi da pizka txikitzu hau, da orduan neskentzako hobeto. Gerniketa da luzie eta beti... Baina 52 metro, Hori bertamabi, bai, baina... Bai, 60 edo markingo 54, eta horre 2 metro behi gerritzen da asko da. Bai, kuadro erdi bat gehiago asko da. Pero honek askotan berritxu harra, berritxu jolasten, berritxu txikitxau da, ez da, 58 edo, ez da... Bai, baina markinarrak etortzen direnean, haiek beste terreno bat daukate eta Gernikatik etortzen badira. Bai.
Zakea luze, baina barruan. Ormabikoa ez, txarto. urrutitik, Bai. urrutitik. Bota dau, txarto, erdi goitxik, albotik, hor ez da izen ez goitxik, ez betik, edo albotik, izen da. Errepikapena ikusten dugun. Bai. Gero, jo, Igor, nire zera da ez da. Baina, orain ikusi dugu nola barkamena eskatu dion. Barkamena, zuten behar dezuna da urrengo tantoan ez egin. Askotan hori izan da, parkatu, baina... Nola barkatu? Parkatu da, tanto izan bazen zer. Claro, Ez que, parkatu, abene, boten bira. Eta txartu eta motu txartu hori... Bai, eta botatzen baduzu Ormabiko hori, eta naiz eta aspira bota duen, urrengoan aurkariak auzu bat zabalera egingo du. Bai, hori da, bai. Hasieretan inbida hori beti, lehengutan, barrure besti zabalera, jentzkat mobidu, delanterue, mobidu. Zen, pelotan eritutakoak badakizu ezetan sekretoa, aurkaria lasai ez egotea. Bai, urduri onde izela. Bai, esatez, botako hit berriz ere eta... Eta ez jakitxia, oin zen gozte, Bai. bi barrure bestera. Bai, holan da. Huts zelaiak. Pilota... Hor txirriz, horretak. Bai, behetik etortzen diren horiek, beti Bai, dira... hor etorri da bizkat, eskapadan etorri da peloti eta horrek atzi bizkat, gatsa da. Begira, hor bizkat, ieska dator Bai, pilota. eskapadan eta... Zabaldu... Eta... Ez Bai. dut garbi ikusi. Gero, sareak sartzen duen errespetoa ere, Bai, ikaragarria da, bai. Horre, eskuen euki dau, baina faio egin dau betxu, Bai. Ondo euki dau, bertan heldu da, ondo, baina faio. Bai, hor begigatekin sareari begira bestea... Bai. Eta hori sare hau, biguina dela. Bai. Lehengo sare gogorraietan min hartzeko... Bai, baina hobeto, Bai. Porque are seguridad geixa emoten dutzu. Bai. Porque hau da bigune eta orduan kizin duzu apoia hau jauzi, nibiztak, dau sari da oso... Gora. Ondo eskatutakoa izan da, eta epaileak Bai. ondo erabakitakoa. Epaileak aipatu ditzagun. Bai ditut. Lehen zu aritu zara epaile. Oin aurrien dau urreta, ez da izan dugun izena, urreta. Bai, hori eskolako gazte bada, eta besti neko guarte lengua. Neko guarte lengua, bai. Bai. Bueno, 8. tantoa lortu dute. Oin, descanso. Berritxu akoek. Bai. Hain zuzen Elaiak eta Maialenek. Hauek ze adinetakoak ote dira? Honek 17 bat urte, 17, batzu 18, hortxe inguruen dabiz, bai. Egolik baten bat meretzi, baina hortxe. Honek, Maia gestekita, 15 urte ozteuken, Zen nork? Maia, Maia, bai. Hori da, 15 edo, bai, oso azti da hori. 15 daukez, bai. Hortxe dituzue, Elaia eta Maialen, eta hemen Iart eta Maia hain garrantzitsua den lana egiten, elkarri animoak eman eta eutxi eta... Bai, eta ber, zer jokuen, o zein ataka, o ze pelota, edo ze estrategisa, bakotxa, Horregatik esaten da, bikote batzuk ondo moldatzen direla eta beste batzuk ezain ondo. Hori pilotan jokatzeko era guztietan, Porque batzuk petzen dabe hartu eta frontisera bota ez. Jakin inbidan nora bota bidan, bestian faiu nun dauen eta... Eta gero bakoitzaren lekuak kantxan zein den, gauza asko. Bestian ze deuken pizkat faiu edo ikusi eta ara atakau eta... Ez da frontisera bota eta jazta ez. Aukerakoa, txapagainakoa jotzeko, ederki, ondo bota du. Iartek eta ondo eutxi dio Elaiak. Botela azterra, bueno, nahiko altua egin dio botea, baina ondo moldatu da Iart. Pelotak oso motela die. Bai. Motela die, bai.
lan asko eskatzen du pilota honek. Bai. Errebotera ailegatzeko asko, eta honetarako da hau egokia. Gehitxo eman dio. Errebesez, begira hor oso hor pilota hori zen berdin eskuinez hartzeko edo errebesez hartzeko. Bueno, a ber, segun batzuk zea sobeto dominetan zen, errebesaz batzera botateko erretza hue da, eta a ber. Bai, horregaiti da, lehen aipatzen genuena, errebotera ailegatzeko pilota honekin, Errebesaz jatu diozu. eskuinez ez zara ailegatuko. Ez. Ez dira ailegatuko. Baina eskerrez, errebesez, hurbilduko dira. Ba, porque errebesaz beti de peloti geixa atraseten dozu, eskumiaz, eta bera paseuria geixa igualikuiko dau, errebesaz da horreiz sartu da, errebesaz, a ber. Atzera hor nahi zuen Elaiak Bai, atzerago jarri pilota, baina ez da iritsi. Epa, hori bizkat... Ustekoa zen. Bai, entrada izen da hori, ez da hori txitxeku da, hori izen da... Bai, gaina behian, errebesez... Gaina besti atzin kolokaute egon da, eta... Bai, eta pilota honekin etzun... Gainetik izan pasatuko. Ez, seguru ez. Gaina eskatu egin dio. Ni uste garbi eskatu dio. Sartu da oso txartu. Ikutu egin du. Bai. Bai. 6-9. Gogoratu. Joko hau ere 16 dela, 15 dela. Bai, antolatzaileek esate ziguten hirugarren partida, hirugarren finala jokatu eta gero sari bat emango zaiola Peña Eskurdiri. Hain zuzen ere, 81ean beraiek izan zirenelako hau martxan jarri zutenak, gero pare bat urtetan etzen jokatu eta gero etorri zen denok etxean egon ginen garaia. Bai. Eta bueno, beraz, hau da 40. edizioa, azkenengo 44 urte. Ormabikoa pilota ez da zabaldu, hala ere eramaterik ez. Bertan egon da, baina... Maiak, bai, eta gainera azkarran zeman dio, Bai, porque ikusi da bi botako zela, da bertara junda baina, ez da usartu. Gero, Ormabikoa posturagatik edo, ez da zabaldu. Batzutan egiten du kanporantzako bidea egiten du, eta beste batzuetan berrez barrurantzako bidea egiten du. Ez que dos paresa botateko ondo botabia, goi-goitxi botabia ez da zabaltzen. Eta honeaz pelotiaz beha hondik gatxaue da. Honeaz pelotiaz hain motela da, gatxaue da ondinoik. Baina botabia oso ondo, goitxi bera, zabaltzeko gehiago da. Berriro ere sakea, oraingoan luzea, 12 eta 7. 12 eta 7, alde oso polita lortu dute Elaiak eta Maialenek. Bai, ja, 3 tanto falta, zeta irabazteko. Ea. Berriz ere Ormabiko baino zabaldu gabe, Ormabiko ederra. Hori bai. Hori bai. Ez da bota ondo, eta gero bestik. Guk esaten dugu zepoan harrapatu duela. Zeukan, bere bea baino eskerrago zegoen. Ondo xamar bota ezkero. Bi paretak holxe dauke txarrena. Ez pa oso ondo botetan, gero berak eitzen dotzu. Holxe dauke... Horre botaten moduzu kostaue barrure, normalien hartzen motzu, atzera botako gotzu. Bai. Baina dos pareza atrapeten motzu, gero berak bota gotzu. Ez gero,
honek begira nundik bota duen jokaldia, Bai, zenbat aukera dauzkan. bai. Dauka efektuarekin barruan, gurutzatuta atzera. Gaina atrapautze, preso atrapautze barru Bai, besti, bai, eta bai. orduan bakarrik markau eta jazta. Bai, hori esan behar da, hori ere ondo egin behar dela. Bai, a ber. Erraza zeuka, erraza zeuka, jarri egitera, Bai. final batean gainera. Bardin kanpora otalik ezu. Bueno, orentxe egin behar dute hilara, bai, botea ez da santo izan, Gero peloti be, ez da korritzen. Eta txapara, goiko txapara bota izana, horren ondorio izan da. Bai. Justu aliatu delako eta frontizean goian jarren nahi zuelako. Eta gero ez da ondo, bai. Zelik eta. Bai. Begira orain ere, pilota oso motela da. Bai, oso, Ederra, luze, denbora asko ematen du jartzeko. Ea, barrura, baina horrek min egiten du, pilota bizia denean, pilotak da horrek. Bai, motela bada eskumiar goitxi bera alperri da. Tanto. Ez dakit, erraditxea eta ez dakit espada pelota bizirik edo euren nahi dago horrekin. Nik uste dut, hau nire interpretazioa da, eta gero galdetuko dugu beraiei, baina iruditzen zait, Igartek eta Maiak ustez indar gehiago daukatela, eta pilota atzean errazago jarriko dutela Elaiak eta Maialenek. Bai. Gero errematerako aukerak edukitzeko, baina hori beraiek jakingo dute. Baina Elaiak eta Dabilen peloti besta bizixe, bai da. Zer zaizu agian ez dela egongo? Ez dakit. 10 eta 12. Atzera oso ondo. Maia, baina gero pilota gora joan zaio. Soltau indotze eta hola. 13 eta 10. Eta begira, lehen Iñigok aipatu digu pilotalekoak beti oso itxura ona hartzen duela gaurko egunarekin, Fausto Festen barruko jaialdi honekin, final hauekin, eta gaur ere Armailak ia guztiz beteta daude. Bai, posa moten dagoela ikusti ez. Bai, hoxe. Baina turte ongara honek finala jolazten zienin jente gitxi. Da hoin posa moten dagoelan. Gu ere bai, telebistan da Bai. lotxatuta zera emateko, Armailak eta emateko hori gertatu zaigu. Eta jarri espektakulo hau, eta ikuskizun ikaragarria eman da, pilotariak punta-puntakoak, Baina, hau bolarak izaten dira eta badirudi berriz ere indar pixkat hartzen ari dela eta eskertzeko bada. Bai, a ber ba. Usten, atzera errazago ailegatzen dira urdinak gorriak baina. Bai, peloti da, ez dauke tokeripe, ez dauke oso pelotea. Eskuz biziagoak ikusi ditugu. Bai, edo toke gehiago daukenak, ez dauke tokeripez. Bueno, disimuluan botadu. Bai, ondo, beti atzin egon da, urrengorako aurrera egongo da. Beste pausu bat aurrera. Gero, hau kasi gehiago botatzen da eskuinez, errebesez baino, bietara bota daiteke. Baina, inork ez genuen espero hori, behintzen nik ez. Oindala gitxi botadan beste bat, ez da genuen izan telebistan ikusena Maldano finala joatu benin, bebai botadan olatzen dik, bai, berak, botaban. Bai. 12 eta 13. Berdinketaren bila, Iart eta Maia. Bai, errezkun Diego Rixe baina, torriako isa. Atzera, behin eta berriz atzera. Begira nola lagundu dion orain Elaiak Maialeni. Ondo eskatutakoa.
Ezker hor maikutu, BB-an hartu behar izan du, hor dago aldea. Bai, betxo, oin hortik, nola, mucho. Eraman, baina aukera berriz ere errebesez gainera atzera joko du. Atzera jo du, ai. Aide. Ondo! Falta eman dute. Nik uste dut pilota saskitik atera egin dela. Bai, boti mondotze, Boti egin bai. Kusi indazelan aroetatik gora uten da. Piskat atera egin da, bai. Nik uste dut errepikapenean ikusiko dugu. Bai, ondo ikusi da neupe, direktu ikusi. Bai, atera egin da eta gero berriz sartu. Bai. Eta ez da harrigarria izan bat behartuta sartu delako Maialen. Bai. Amairuna. Bai, betxo. Emozioa Egon dugu. di amairu eta zazpi edo. Bai, egon dira bai. 12 eta 7 bintzat bai. Betxo. Emozioie. Atzera, ondo, oso seguru ari da jokatzen azpaldi honetan Maia. Erreza duk edarra, Maiak. Bai. Soltete oso ondo. Hor da berriz ere, eskuinez oraingoan, Iart. Utsi beharra dago, honek asko balio du. Honek asko balio du. Ni pentsetot zer botetan ondala sartu orduko pentsetan onda zer bota. Bai. Jausiako bertan, nena esaten menu, se le ha caído el bocadillo. Se le ha caído el bocadillo, bai. A ver, malau eta amairu, ea zer gertatzen den. Hauzo ze bizitzau eta peloti. Askoz bizilagoa da, pelota hau. Ez da bizila ez da, Ez, baina... Beste ikaragarri motela da. Hemen gauza galdatu egiten dire. Zabalera, ondo... Buruzko pasatu nahi zuen baina. Eta oin gainetik. Ea, errebotea. Maialen, txapagaineko azpira. Izango zen delanterio, mostu. Baina mosteak arriskua dauka. Bai. Bueno, emozioa, kalitatea eta giro ederra gaur Durangoko Eskurdi Jaialai pilotalekuan. Hain zuzen ere, San Faustoetako 40. zesta punta txapelketako finaletan. Ea zer gertatzen, honek erabakiko du. Lehendabiziko jokoa. Bai, bota raro egin du ikaragarri. Ez que... Saketanetan paso da bardineta, tanetan atrapo edo atzien. Hori, lehengun paso aldotzu, baina bigarrin ez. Baina sustenoa jungo dan, horre hon bizala atento. Begira, oso atzean zegoen. Atzien. Segurazki aurreko tantoa beste pilotakin jogatu dutelako. Baina gombi da jakin egin pilota aldaketa hori eta hiru lau sake olatzen di pasau batoz. Bai. Beste bat goiko txapara bota du, behartuta zartu delako. Bueno. Igor, iruditzen zait, 8. tantoa, 8-4 uste dut zirela momentu hartan bai. Egin duten atxeden aldiarek, Iarti eta Maiari abantaila eman diola. Eitxe egingo zuten, o pilota edo nola jokatu edo segitu behar dugu edola, eta aldatu egin da. Igual lengoen deskansu eskatu taktikoko aldatzeko, aldatu, gatu, zer, eta euren hartin berbain goben, nola bestera, ondo urtotzie, betizte izeten nola, baina ondo urtotzen. Baina alegin du egin behar da. Bai, holan soiezen bestik aurra duzen edo zupe oso zer bezu aldatu inbiozu, gatu, besti, partidu, peloti aldatu. Zenin, bestia inbiotzen zu, aldanik, otzitzu deixela hor, deskansetan dauen, deskansuen bestien, dauze, taktikoko parada bat izen da, eta ondo urtotzen. Beraz, lehendabiziko jokoa. Berritxu B, edo berriatua B dentzat. Bai. Larri izan da, nik uste dut? Errezkundi, erretze edo? 3 eta 2an, eta 6 eta 5ean okerrez banaiz, eta gian 7 eta 6an ere bai izan dira, ez, gaizkari naiz. 6 eta 3an aurretik izan dira Elaia eta Maialen.
Gero 12 eta 7 ere izan dira. Eta aldeak beti uste dut nik tantu bakarrean jarri direla aurretik. Eta atzenien igual, ez? Azkena. Importantiena. Bai, hoxe. Pelota bardina segitzen Bai. daue, Horretxeaz... Bai, etzi dut ez zaizu. Pelota bera izango da. Bai. Ez dakit, bai. Bai. Zaratarik ez daukan pelota Libeto bera. bardin izango dala, Porque ondo txie lehen, orduan bardin segiko da. Espada apurtzen, Bai. segiko daue. Ederki gurutzatutakoa. Huts. Bai, Bueno, huts. Etzan pilota erraza ere, bai, ez da sartu. Bana. Bai. Oimeneko horretxe persinoi, irabazin bier. Bai. Irabazin bier. baina- Ibarrezetan ego zuen. Beste ere ez da erraza izaten, aurretik jartzen zarenean da esaten duzu eta orain Bai, ez dugu irabazten zer. Lehengo irabazten duzunin, igual batzui paseteako relaja dual. Relaja papati hasio, bueno, baina ez laga alba da irugarren setera, porque irugarren seta kada da, bost tantora. Bai, hor bi edo hiru Alba da ez, irugarren setera eskuen alba da. Ondo hartu du azpian, pilota bebetik zetorren, baina Elaia ondo moldatu da. Hor izango du aukera, hor nahi duen egiteko modukoa du. Txapa gainekoa, txapa. Txapa. Txapa gainekoa nahi zuen, baina pilota txapara joan da eta Horregaz pelotiaz esposo ondo mosten be, errez hartzen da bestu. hor gure kamarak eman dizkigu zera argazki batean dauden pilotariak asekoa dira. Bai, da lehenako da genti lehenko pilotarixek, nausixek gatzen di ikusten, da bere eurik agertzen dizen, eta politxe da horre rekuerdu politxe di. Asekoa Bai. Pilotari on eta persona on asko ezagutu ditugu zesta punta mailan. Bai, Saltxero oso xamarrak ere bai batzu, baina onak Bai. ia denak. Ba, deporte da eta modun, ez? Ba, Eta horien artean ez dut nahi esan gabe laga lagun eta laguna handia izan zen Javi Arkarazu. bai. Makina bat arratsalde pasatu genituen elkarrekin. Abadinoko izetez, baina Durango ondo izan bai. Bai. Zoritxarrez Bai. utzi gintuen eta Durangora etortzea eta arekin ez gogoratzea ezinezkoa da. Ez ona jatorra eta temple ederregoa. Bai. Berriz ere, lehen da biziko jokoan gertatu zena gertatzen ari da. Gero eta aurrerago daude urdinak, eta gero eta lan gehiago dauka Maialenek. Bai, eske Maiak eta omina utxin dauta. Bien artean begira non dauden urdinak. Gero betxu zebota. Ailegatu da, ikusi egin dio jokaldia. Baina Bota dau, lehen errebesaz eta oin eskumiar bota dau, bide jara. Baina nun dauden pilotariak aztertze baldin badugu, azkenengo pelota honekin bati bat, Urdinak daude, bi kuadro aurrerago gorriak baina. Bai, eta Maiak ondo bota dau, bestik onda atzi-atzien, Bai. aurrin onda zulue, ondo indau. Eta bera jauzi bakon be, urrengorako ia besti aurre dago zan ja. Abisua izate hori. Bai. Ara, hor ez dut elkar ondo ulertu, ez? Hala? Ez da gizar gertatu den. Pentsatu nahi geixa urten dau eta Maiak onda reboteko tamen asko urten dau dero besti. Bai. Begira, lehen aipatu dizuegunak. Bai. Hor badaude, mitikoak daude hor. Eskubidea daukate bost atxeden aldi egiteko, ez da?
ez dakit, igual guk dugu ipinitxe libre, pentsot, Bai. Bai, hemen, por ejemplo, Saki moduen, Sakik ez daukezuz, ez da, eraman azena izetan, bosake o pasa daukezuz, eta hemen libre da, ana. Deskansu epe libre piniogun, nahi duzun beste, bai. Bai, atzenin ba, bueno, a ver. Bueno, 4-2 atxeden aldia dugu. Musika ere badago, eta Ba, giro bai. beharra, eta... Bai, hau musikian nitzako azartago izen da, Bai. Porque epitzen dago ambientie eta... Baina asmatu behar da, sakea egiterako isilik egon behar du pilotaleko. Bai, hombre, bai. Hau norberan erabakia da, baina orain ikusten da hainbat pilotalekutan da gazteak eta kantatzen eta batipat labriten eta hori niri zaila egiten zen. Bai, zarrera ordaindu dute eta eskubidea daukate eta oso ondo iruditzen zen eta giroa ere beraien artean oso politia sortzen da, baina pilotan jokatzeko ze garrantzitsua den entzutea pilota. Ba, hori bai, eta bebain itzago paseten dana da, sarreri ordaintzen dabe, da petzen dabe edo zer aldauela, Ja. Da, juten die, Iruña modun, despedida pilo bat eta hori, da petzen da edo zer aldala, edaten da trago batzuk eta, a ber, bale, baina egon sobre lekuen ez dakit, Bai. pentsau, Bai, ez dakit, eztabaidatxo bat badauka horrek. Gauza da animau, eta bai, mira, animau, eta venga... Eta ez dakit zergaitik ari den luzatzen atxedinalde hau, ze nik uste nuen atxedinaldian minutu batekoak izaten zirela. Ba, ez dakit, edo bat ematekin mini hartu dau, edo zesti zazpi, edo... Zotan sexta gogo... Bueno. Zerbait bada bai, epaileak ere... Bai, edo zesti apurtu... Zaten nuen, batzuetan zestak ere gogortu egiten direla, jartzen diozue hor zea bat, ez do papel bat Bai, porque pegatzen dena. saietzak eta apurtzen azten eta epinin bihotzu, bestelan esposu pintxan igual, zesti pasau itxotzu pelotie. Orduan, bai, metze babestu pixkat, apurtzea atzo nien... Minbrik izaten da hori apurtzen da nien, sumitza apurtzen da nien. Ba, gero kostiak eta ez apurtzeko, porque kostiak apurtzen badia zestik indarrasko galtzen dau. Da... Gaur egunik jentik apurtu orduko epintzen dau, ja, Ja, zesti arreglau eta ja epini teipe hori bai. Bai. Esteitzen apurtu, bera, behin apurtutekuen alperri da, bai, izaten dana eta... Zer gertatu den? Bai?
Urdinek badoi ez, Urdinek. Txapa jo du. Eta arazo txiki batzuk izan ditugu mikroarekin, saiatuko gara konpontzen, baina uste dut horrela moldatuko garela, Igor, zuk ondo entzuten duzunik izan dagoan? Bai. Vale. Holaxe orduan. Vale. Esaten zenuen, Igor, Urdinen jokoak gora egin duela eta beraien aldeko joera edo hartu duela. Bai, betxu, oin denporan doi gorrixek ezin dagoela intanto bat, horretxaz pelotiaz Dabiz erretz, tak. Bai, hor Urdinek... Maiak erretz botaten da batzera eta domina utxutxuz. Eta gero, oso eroso, oso komodo jokatzen ari dira orain Urdinak alde bezala, haizea alde balute bezala. Bai, eta gero 8. kuadrun jolastie asko zerretzau da, anatzetik baino. Homen 8. kuadrunean fronto erdixen jolasti doan atzetik, eta orduan ba. Gero, hor kantxa barruan egon estenak, ez daki baina, hor 12. kuadrotik ze txikia den frontiza. Eta gero Urrinin gatzen da hor frontiza. Bai. 7 eta 2. Aldea zabaltzen ari dira eta gainera kontutan hartu behar dugu lehendabiziko jokoa ere, tantu bakar baten aldearekin Berritxu birentzat izan dela. Sari banaketa. Lau eta 7. Atzera, ondo. Hau peloti beste toke baduke, Baita beste zarata bat ere. Bai. Hau. Baina bestia atzenin naitxe pelota hori zen, baina tantu golan itxin da eta atzenin publikoan zeko, ba. Ez, hor nagusi dira Urdinek. Bai. Maiak... Pausua aurrera egiten dute, bai Iartek eta batipat Maiak, eta hori abantaila handia da. Atzetik aurrera jogatzen duenak, ari dira batzuk Urdinak, atzetik aurrera eta gorriak aurretik atzera. Eta hola, ez da erraza. Ez. Dena denez dute txiko, Ez, Elaia eta Maiale. Bai. Eta gauzak asko alda daitezke oraindik. Bai, betxu lehen, zelan pasadan arrebez. Gurutzatutakoa, pilota bizia izan balitzen, agian arazoak izango ziren, baina hori pasau nahi zuen egin da, delanteriai pasau, baina hori gertatzen daba, zuk ez diozu nahi, kendu nahi diozu zure aurkariari, eta horretarako goian jarri behar da. Bai. Gainera, bestela, pilota zuzen xamar retortzen denean frontizetik, kasik eustea errazagoa da, hola goiti bera deporarekin etortzen dena. Bai, eta indarraz badatorru bai erretza bagatzeko. Bera sartzen da. Bai, bera, eta... Bederatzi eta 4, berriz ere lan txarrak, oso txarrak. Txarto daukie gorrixek. Bai. Nik izan do favoritu izela, baina ez da, Bai, nik uste dut oso planteamientu ona egin dutela Iartek eta Maiak. Bai. Ni betzetan dut, oixe peloti eta dauenetik. Bai, eta hori aurreko jokoaren 8 eta 4 azenura. Bai, handik eta dauenetik bestik etxuez, 3 tanto, 3 lau. Bai.
Atzera. Bai, Oraingoan soltau indotze. Ba. atzera jo du Maialenek eta atzerago nahi zuen Maiak, baina gora joan zaio. Barrura hori, beti ere ezker hormaren bila. Ikus dezagun. Goia ikutu du, zarea ikutu du. Bai, zari jo dau. Horretxik gero bera indo peloti segido. Bai, begira, orain ikusiko dugu. Hortzik ikusiko da, Bai, bueno. gero segido bera. Bai, gainera horrelakoetan zer egiten du pilotak, ba, bera zuzenean, ez? Bai, Epailea, erne zegoen. bai, ondo. Lehen da biziko aldia ikusi nuena zera goiko zarean, pilotaleku batean txintxarri txikiak bezala. Zertan nahi dira hori hor jarrita. Eta herri oso pilotazale batean da, Zer egiten dute horiek eta zarea ikusten bat zuen zahat ateratzeko. Zenbat gauza berezi gertatzen diren gure kirol honetan. Bai. Gerninio frontoin izta hori problemarik. Ez. Bilbokoena ere ez, Ez. Bilboko eskuzkoan. Hori ere, bagizue, goio ganak esate zuena, zela caído el bocadillo. Bai. Hori izaten da, heldu eta 5-12. Etxi egin dute. bai, moten da bia hori bota da modun, bai. Bai, eta normala da, Lehen da biziko partidan 14 garrenera llegatu eta dana aurretik joan eta gero lehen da biziko jokoa galdu eta morala bera etortzen da. Bai, eta igual ez gusto horraz pelotiaz, da ja kurseten zara horraz pelotiaz da zer da, peloti hau zer da, kursau eta jazta. Bai, ilusioa galtzen da, baina bueno, pilota hola da, hemen borroka handiak egin behar izaten dira. Bai. Elaiak atzera. Ara, Ja, hor uste baino gehiago zabaldu da pilota hori. Hor bota Ondo bota da, du. ja. Etxian bota du. Eta ondo atera zaio. Maia eta Maialen atzeko kuadroetan. Ez da ederra, oso ondo, botela azterrean. Ondo zartu du. Atzelari berritxuarrak, gogoratu, bi taldeak direla berritxukoak. Seinale hona da, ez. Kanpora, Bai. postura horretan bota eskero. Ja eskerpaetin jodon bider eskusi da ja kanpora dela. Pilotak zabaltzeko joera da. Bai. Pilota goian eta atzean. Oso ondo ari da pilotan. Bikote urdina. Bai, oso zentraute dauz. Bai. Nik uste dut oso partido serioa, oso final serioa jokatzen ari direla. Egira, dana pilota txarrak. Bai. Maialen entzat. Falta eskatu du. Pilota atera egin ote den edo. Nik ez dut ikusi gero ikusiko guztote. Elaia Gazkar eskatu du. Epaileek ez dute horrelakorik ikusi. Eskuinez berriz ere lanean Maialen eta ondo jarretako izan da hori. Bai. Bizen erdizen ipini dago ondo. Bai, pilotari gelditu izan balitz Maia atzean, atzeko kuadrotan agian hartuko zuen, baina ondo egin du horrela. Bai.
Barruan, luze, baina barruan. Ondo eskatutakoa eta ondo utzitakoa. No gainetik, ez? Ez. Orain zer, Ormabikoa, dotore asko. Oso ondo. 14:08. Bakarra falta. Iartek eta Maiak. Txapelak lortzeko. Hain preziatuak diren txapelak lortzeko. Hortxe aukera. Eta nola zoriondu duen Maiak Iart egin duen erremateagatik. Ez dute etxitzen, Naiz eta aurretik doazten pelota berein ateatzen dute urdinek. Bai. Bukatu egin behar dira. Bai. Hemen 15 tantoin arte. Kontuz. Lehen ikusi dugu zer gertatu den eta gerta daiteke berriro ere, naiz eta oso zaila ematen du. Bai, oso. Nik uste dut orain pilota motelarekin eta biziagoarekin biekin direla nagusi. Baina 10 badituzte. Gorriek ere. Eta esaten dute lehen da biziko tantoak eta azkenak direla gatxenak. Eta ni uste dut baiet. Orain garaipena hortxe daukazu, buru azten da, zera... Ni betote atzenak dizela, atzeneko tantuek eitzi. Esaten nun, hasieran batzuetan ere izaten delako partidan zartzeko kontxo jartzen zara, 3 eta huts jartzen zara, eta gero arazoak etorri daitezke. Hasieran normalin tantuk harin juten die, eta gero amaitxueran, beste bi tantos noskoin. Eta hau ere... Urdinek egin daue deskanso taktikoa. Taktikoa. Bai. Bai, txapelak hor gertu daude. Bai. Baina... Maia ez dakit ez dan aratzen anaixarrebak. Bai. Bai dizta, bai. Nebarrebak, ez da? Nebarrebak, bai, Maia. Bai, lehen Iñigok komentatu digu hori. Bai. Beti daude gauza komentatzeko eta ikusiko duzue. Gero eskeniko dizuegun finalean ere ze gauza polita. Toledoko pilotari bat ikusiko dugu. Toledokoa. Bai. Javier, bai. Bai. Atainekin jogatuko du. Bai, horrek baina kilometro itxuen hasieran. Zate ban, beran amak, Baskarizik eta ez den, da itxe kotxien, venga, gara eta ona, baina. Batzu badaude, bereziak direnak. Palaz ezautu genituen Asturiarrak. Bai, Asturiar asko. Zean, aizkoran, atxasemeak ezagutzen ditut, Segoviakoak. Segovia. Euskal Herrira, azte bukaeratan, aizkoran egitera. Ez ziren. Iker Vicente edo Txikia edo Larrañaga edo Mindegi ez ziren, Baina saiatu apai, El Espinarreko. Espinarro, hori Segoviako. Bueno, 5 jarraian egin behar dituzte gorriek. 3. jokoa izan dadin. Ea, amaitu da. Amaitu da. 15 eta 10 garaipena Berriatua berentzat, Iart eta Maia, eta nik uste dut oso planteamentu estrategia egokia egin dutela. Iruditan dituzuen bi neskau. Gatu partidu eta ero segido tanto. Oso ondo. Gauza ondo pentsauta. Bueno, gogoratuko dizuet, dagoeneko 2 final jokatu direla. Lenda bizikoan Markina eta Berriatua berritxu izan dira, oraingoa biak berritxukoak izan dira. Eta Uribe Salgo eta Aratz izan dira Gazte mailan txapeldun. Eta hemen berriz, Iart eta Maia. Eta nik uste dut Laster izango ditugula
pare xamarrean bi irabazleak. Ea Iart eta Maialen eta Maia etortzen diren. Iart eta Maia. Eta galdetu behar diet gustora galdetuko diot Igor gainera materialari buruz. A ber, beraien ustez ere askotan gertatzen zaigu, egu gauza bat esan da beraien beste bat. A ber. Bueno, hemen ditut bi irabazleak. Zorionak. Eskerrik asko. Bueno, iruditu zaigu hau gure iritzia da, lehendabiziko jokoan ari zinetela, 8 eta 4 galtzen, eta estrategia aldatu egin duzue, eta atera duzue pilota baju bat, eta horixe zen hain zuzen ere komeni zitzaizuena. Bai ez, hasieran ez ginen ondoko loketan, bizitza zelaiak mine motezkun, da ez hau atako hau pelota motela, da holan geuk emongo zaue asko, eta ia Maialen epizkat entregetezkun, da hoxik zen da gure estrategisia. Bai, gainera, logikoa da, ze zuek biok ari zineten jokatzen aurrerago beraiek baino, eta zuek ailegatzen zineten errebotera eta beraiek ez. Eta orduan, gero, horregaitik, pelota hobea zenuten errematerako ere. Bai, ikusi da ez, motelarekin min handia egiten genuela, azkenean Maiak dominatu du partido osoa, eta, bueno, nik aukera duki dudanean aurrean amaitu dut, baina, bueno, uste talde lan hona egin dugula eta pilotak lagundu du bai. Gero zer da, abantaila edo ez hainbeste ezagutzea aurkariak? Bai eta ez? Azkenean badakigu haiek nora botako dute, nora jolastuko dute, baina haiek ere badakite guk nola botako dugun eta nora jolastuko dugun. Orduan, bueno, alde batetik lagungarria da, baina nik uste beste aldeak gehiago pisatzen duen. Gero, badakigu zeten kontu hau nola den, aurretik, eta gero 15 eta 14 irabazten dizute, eta morala bera etortzen da. Bai ez, zedak oso diferenti di, zetan txartu azten baza, ja bizka partidu jurin gatzu, baina txartu azia eta buelti motzau. Dudarik ez dagoena da, emakumeen kirola orokorrean, eta zesta partikularki gora datorrela, eta hau ez dela geldituko. Hori da, azken urte hauetan ikusi da gorakada bat, eta sortean dizugu horren parte izan gara, eta ia horrela jarraitzen duen, bai. Aurreko partiduko gazteek, esan digute, etxera zuzenean doazela, San Faustoak eta etzaiela inporta. Uste dut gezurra esan digutela, baina galanta, zuek ere etxera gero joateko ere denbora izango da. Bai, nio hitze diskat urtengo namen, baina goiza etxan. Ez dakit, bai, bale, sinistuko dizuet. Zorionak egindakoagatik eta segi gozatzen pilotarekin eta guk ere ondo pasatuko dugu zuei begira. Eskerrik asko. Bueno, hauetxek txapeldunak eta gu saiatuko gara ditugun audio arazoak konpontzen. Eta bitartean Igor ere agurtu behar dut. Bueno, Igor, uste dut oraingoan guk ikusi dutela pilotariek ere estrategia aldetik. Bai, piloti ipini dagoen inbesti patal hartu dagoen handik aurrera, ja aldatu inda partidu, esema tanto inda handik aurrera ba. 12 eta 7 jundie, da set bitxe kontaute, hortxe onda partidu Hori ere, ez dakit erabaki hori izango den beraiek ikusi dutena, ala teknikoren batek esan dien, eta baina azkenean, txapelketa hauetan gauza asko ikasten da, eta horien artean hori ere bai, ezta? Hauek gogoratuko dira, begira nola jokatu genuen orduan. Bai, lehengutan iguala atotezu berai aberre jausten bai kontu, mestan gero izan txotezue. Kanpotik erretza ikusten da, barru baino. Da orduan kanpotik izango zien, peloti zu patalaetara, zu erretza domineten dozu, eta ondo urtotzien. Bueno, orain beste partidua daukagu. Hirugarren finala izango da, eta ni behintzat aurreko partiduekin, aurreko finaldekin ere bai, baina
ilusio handia egiten dit partidu hori guztiak. Bai, partidu a priori politxe. Honek pokuek eta markineko atainek eta asko jogatzen dau. Burgos Atainek diozu? bai, atainek. Atainek dana jogatzen dut. Ondo, bai. Errebesa dauk ikiston errebesa moto hotze. Nik gorri izango neuke partidue. Bueno, bestipe ondo jolasten dago, nik ikusi netxun aurreko eliminatorixetan da ondo, Ondo jolasten da, zer partidu urten da. Ea ba, eskerrik asko, segi ondo eta gozatu zuek ere festak. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ba, saiatuko gara dauzkagun audio arazoiek konpontzen, eta berehala, esan bezala, 3. finala eskainiko dizuegu, hor izango dira Javier eta Atain, Javier Urrutia eta Gorka Atain, eta beste aldetik Bonin eta Kaparruz. Itxura oso polita dauka partidu honek. Bai. Haue! Aparkatu. Haue! Bueno, nada.
itzegin digute lau pilotariei buruz, zan bezala Javier eta Atain Markinaren ordezkari, eta Pauko, Frantziko, Bonin eta Kaparruz aurkari. Gurekin izango dugu Egoitz Urrejola, hau ere pilota munduan ezaguna, eta gaur gure zorionez lagunduko diguna hau pixkat hobeto ulertzen. Hemen edizioak kontatzerakoan kontutan hartzen da maila honetan irabazi dutenak. Bueno, arratsaldeon lehenengo da. Lehenengo txapelketak jokatu zinean baudala 40 urte. Jokatzen zabien, uste dut, juvenil maila. Bai, gazte mailetan. Ze orduan sasoien, baina behin juveniletik pasau eta gero, gehienak Ameriketara joaten ziren profesional mailan jokatzera. Bai Ameriketara, edo bai Filipinetara, garai hartan igual Madridetara ere bai, o Bartzelonara. Bartzelonara bai, Madrien ez. Madrien orduen ez hauen, 85an da nik daki dela ez hauen frontoia. Italian ere bai uste dut. Italia bai, Milanen hauen frontoia. Ordun, behin mazazpi, amazortzi, batzuk harina bai, ondo jokatzen zabienak eta ondo zatozenak, normalean Ameriketako frontoiak fitxau itxertzien, da nola egunero jokatzen zen, ez da uleku horik noberaren jokoa hobetzeko. Ameriketan ekinilak egunero jokatzen. Eta ordu eta profesional mailan, da dirua daunean, da ordu kompetitibidea behar da, hori baina eskola hobe horik ez dau. Hori baina motivazio horik zaila da. Orduan sasoian, juvenilak eta kadeteak izaten ziren gehien bat hemen jokatzen zabien kategoriak. Eta gero urtea pasatzen joen ziren enien, da Ameriketako frontoiak eta izten joen ziren enien, hemen kategoria gehiago zabaldu ziren. Ijapako grebarek eta min eman zuten, Bai, asko. Sasoi gogorrak 3 urte, ni etxaten dukau, ni gazteo genaz, baina ezagun asko da greban. Bai, baina zuen haren ondorioak ziren. Bai, hori da. Ni honitzen frontoian Milforren, 2000 garren urtean joan nintzen, 2000 garren urtean jokatu, 2001 jokatu eta frontoia itxi izan. Osa, pena bat, frontoia itzela ziren, 5.000 lagunentzako edo 6.000 lagunentzako foroak inda. Bueno, baina beste aro barri bat hasi da hemen da. Bai, eta gainera alperrik da atzeko zeruei begira egotea. Hori da. Zeruei esan nahi dut lehenko kontuei. Bai. Lehengoak, pasatu ziren, da oingoak eta lan egin behar aurrera ateratzeko eskolan. Hor gai, Durango eskolan sartuta, aurrera ateratzeko eskolan. Bueno, dena den, begira txapelketa, lehen ahaztu egin zait komentatzea, baina hemen izan dira Kataluniatik etorritakoak, Frantziatik etorritakoak, iparraldetik etorritakoak, Euskaldunak, iparraldekoak, izan nahi dut. Euskal Herri osokoak. Zazpi herrialdeatekoak. Eta batipat, gazte jendea. Eta ezustekoak ere bai, Begira, zeinek ezagutzen zituen Bonin eta Kaparruz? Nik ez, Nik entzunda bai, ikusita ez, baina Kaparruz oso atzelari fina da ikusiko zua, oso ondo gatzen dau. Mutil luzea ere bai, Semifinaletan jokatu eben Berritxuko taldearen kontra, aurreko urteko txapeldunen kontra, eta oso partidu gogorra izan zen, da azkenengo 3. setean irabazi zuten Bonin eta Kaparruzek. Eta Berritxuko taldea oso gogorra zan, baina ikusiko hemen, Markinakoak ere ez dira eskumotzak, aurrean Javier Urrutia, honen historia kuriosua da. Toledoko omen da, Hori da, Toledon jaixotakoa, Toledon bizi,
eta uste dut, ez da ziur, baina ez dakit osaban bat edo amuman bat edo aitonan bat hemen bizitzan gerrika. Urrutia abizenakin ere. Eta orduan udan edo oporretan etorri hona, zesta bat topatu etxeko ganbaran baten edo. Te gustatu? Zer da nau galdetu, Tolodora erun zesta hori eta bertan hasi jokatzen. Materiala eduki ezkero, pelotak eduki ezkero eta... Oine minutu bateko isilunea dago bakearen alde. Zarea bajatu eta martxa. Eta martxa, bai. Ea partidu polit bat ikusteko aukera dugu. Eta zera, giro polita pilotalekuan, Bai. Zorionez San Faustotan beti hurbiltzen da jentea frontora, baina azkenengo urteetan ondino gehiago, Eta bai, nik uste dut pilota zale asko ulertu duela, honek bultzada bat behar duela. Eta gero, niri behintzat gazte hauek ikustea, gazte jende hauek ikustea, oso zea egiten zait, poza ematen dit. Hau... Honek afizioa jartzen du da, euren lagunepe kartzen da bere frontora, jente gaztea tortzen da. Eta benetan, hau kirol hau lehenko ikusten daunak, eguneko laro eta marra maite minutua geratzen da. Bai. Horregatik jokatu zen munduan zehar. Bai. Zelako herrialdi desberdinak, zelako jente desberdinak, baina danak gusto bardina. Bai, oso joko bizkorra da eta arriskutsua da, horrek zirrara moten dago ikuslari. Nei oraindik ere atzelariak errebotea errebesez egiten duenean. Bai, hor guzitugu, hola, tortzen denean pilota hola. Eta atzelari askok soltatu. Bai. Urrengo alde ingo du. Hori da, bastartzeko. Jo, nola zen, mexikarra. Elordui. Lalo, nola zen dira. Lalo, elordu, bai, areko horreko zuzen. Lurrera etzun da, bai, holakoak asko zean. Bai. Hementxe, hasiko da partidua. Bueno, ea ze ikusten dugun, gogoratu. Sakea bonine, bai. Bi joko... Biloko 15 eta berdinketa balego, beste bat 5 ostantu egin behar. Gogoratu, gorriz ditugula Markinarrak, Javier eta Atain darra izango da, ez? Atain, ordo beraita. Bai, Atain beraita pelotari famatua Olimpiar jokoetan urrezko domina irabazia. Konparekin irabazi zuen? Hori da bera. Oso pelotari ona, benetan. Bai. Semeak ederto jogatzen dago, kristolako errebeskadak emoten dauz, injarra itzala dugu, da posturak erantiek. Aipatu diate, agian Frantziko pareja hau, bikote hau, Bonin eta Kaparruz izan dela, kasi, agian Javierrekin batera ez usteko positiboenak hemen. Bai. Honek nik ez naben ikusi sekule Kaparruz entzun da bai, baina benetan oso ondo jogatzen da pelotan, Oso ondo kolokatzen da, posturak oso ona daukoz. Kanpora. Bai. Aurrelari bien artean, nik esango nuke Javier dela errematatzaile finagoa. Bai. Berak posturak eta hor kostago esaten da moruen hori errebesea goiko aldetik oso ondo botatzen dau. Da hau mutiko oso arriskutsua da horreurrian. Orduan, Atainek dominatzeko aukera baduko, honek Javierrek aurrian bukatuko dauz tanto asko. Aia, zelan defenditzen diran potarrak. Aipatuta, munduko txapelketa bat jogatu zenan, ez da kontako izan ginen, garai batean. Eta harrituta, ze instalazio, ze pilotaleku da dauzkaten, harrigarria da. Bai. Han sasoi baten bekinelak jokatzen ziren, honekin Eusko Basket Potorika gitako enpresarekin.
Bai. Eta han gainera, hango arduraduna Jan Olaran, bera da. Olaran, bai. Bera potarra eta aurrera difina. Profesionala bera. Ez da egitea, Olaran. Hugan Mirapexta hauek ezagutu genituen. Pelotai onak izan dakoak, Kataluniatik juntakoak. Mirapextarrak, bai. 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 Ezagutu genituela, han nola, egon ziren galdetzen, nola antolatu, hango egitura handia ura beste leku batzuetara pasatzeko, eta ea posible zen apustu mundua erean sartzea monitoreekin, eta han egon ziren gauzak, gero, baina pilotalekuak gelditu dira. Bai, gainera, ez dakit, iparraldean gainera, ni dakia dela posturak, apostuak, ez dakit, debekatuta zeuden, ez? Bai, pertsonak direnean jokatzen dutenak, bai. Direnean animalia txagurrak esate baterako da, orduan ez. Uste dut, arautegia orduan horrela zegoen. Nik daki dela urrezko sasia da jokatzen zanean, orain ez da apostatzen, baina orduan ere pentsatzen dut ez zela apostatzen, Baina pon bai, kinelak eta goten ziren, eta pon nik uste dut bai jokatzen zela, zoze. Bueno, partida, espero benuen bezala zaigu, partida gogorra eta... Atzelariak nor baina nor. Ikusten duzu moruan, igual, oin ataina hasi da, pixkat, Bonineri pelotia botetan, bera. Bajona zuak emoten, bueno, pixkat pelotia motutzen. Kaparrezuk. Arrebezka adarra. Javier, barrura, indarra hundia eman dio. Errebote, adarra. Normabikoa. Ea, Javier. Gurutzatu egin du, baina eskura eman dio. Aurkariari, hor botako du, atzera kontuz. Kontuz horrekin, errebesez, errebotera jotako hiek. Bai, horrek ez dakizu zelan urtengo diren, efektoaz datoz da txik-txak egin leketzu bertan, edo pixatu luzera. Edo asko atera, edo... Hori da. Gertatzen dena da, bueno, hemen pilota pixkat badago, baina postura horrekin errebotera ailegatzea ere ez da erraza. Ez. Berak ikusi dago Kaparruz aurrera zatorrela, eta azkeneko momentuan atzera gota. Gainetik buruz gain egin da. Pilota barruan, justu, baina barruan izan da. Ondo, olantzik sakatu bida. Javier Regutz. Behin maila hontan. Hori utzi izan dela izan behar da. Beste batzuek izaten dugu. Bai, hor bertan hau dago, Ez da izan palo, baina sartu inda, baina ez da hor eskomoturra pixka gogorra dago. Azken momentuan postura aldatu behar izan du. Bai, nahiko baina du. Baina, bueno, a ber, Boninen zelan etaratzen dauen, ia sakea kentzeko kapaz da. Boninek atera du, bai, zendu dio, baina Javier gertu zen. Bonin, geixo, atera zaio. Pelota nahiko bizi dago, da gainera ataineko oso gogorren mototza arrabesakin. Bai, aurreko finalean, nesken pilota baino biziago da. Bai, hor pelota bat oso motela da. Nik ez nahan pentsatuko pelota atarako ebenik, baina lau pelota kuida biez, Bata motela eta hiru nahiko politxako batzeko, baina... Baina ikusi egin dute motelarekin ondoko konpondu zira. Hori, hemen pikoteak irabaztera datoz. Ez. Hala. Falta. Botea txartu egin dau. Bai, eta min hartzeko oso aproposa da hori. Bai, golpea eman dio pelota barik ez estan da hor... Zaingirutu bat dakutzela. Ez dut ondo emon boti, barrurantza egin dut, azkenen momentun. Berak zabalera egin du, eta pilotak barrura aldera. Garrantzitsu da boti, ondo boti, zakien, Bez, barrurantza jotzen. Bai, barrura egin du pilotak. Hori da orduan... Oraingoan ere asko atera da, Ataini asko mandiolako, kontuz. Upa. Atain. Eskura. Bonin. Atain berriz ere. Bizi dabil pilota batera eta bestera. Bai. Orduko. Javier. Berriz ere errebezez, baina oraingoan ez du buruz gehin pasa. Atain. Bai. Aurrean bote eragin dio eta gainetik pasa. Bai, pizkat Bonin ikusten dut bere lekua topatu zine.
errebotean be buruz gain, gero ingoiti bera bota hotza, eta ez da ipini ez bote korridora ondo, ez airera. Eskate lekuzkanpo moruen, bere tokia ondino topatu hori. Horreko, a ber. Henin ez, hor txapagaineko goko dio. Han? Ona. Bai, txuria, bai. Epaiak ez dago esan bigarren boten hartu daurik. Ez zait, niri dut ez bigarren boten eman dugu. Bueno, Txiko hori. epaiak jagingo du. Epaiak gu baino beto jagingo du, baina nahi ala iruditu zait. Horrengoan ikutu egin du. Horrengoan zalantzari gabe. Ez dakit errepikapena ikusteko aukera izango dugu. Txiko, a ber. Baina, hemen, egira. Ea? Ba, ni pentsa baietz, Zer, sartu egin duela? Bigarren botean izan da, bai. Ni pentsatzen dut ze, bai, holan gorantza moluen egin du, baina ez da erresa, Errepikanekin ikustea beste erresa. Bai. Eta epaileak segundo batean erabaki behar du, eta berak ala ikusiko zuen, eta agian ala izan da, Bitu, honen boninek oso ondo errebotatzen dau, eta, bueno. Gehitxo horrengoan Askotan ere. ez zuen egiten da. Nik ez dut ikusi pelotari bat olan 25 urtetik bera, hainbeste lurrera ez zuten da nik kostagoa errebotatzen. Ingerra mototza asko, oso ondo botatzen da lurrera. Hortik gainera, aprotxetzen dau bere indar guztia. Da pelotaren indarra eta bere indarra gorputzaren indarra da oso ondo errebotatzen da hor. A ber, sakia. 4-5. Bai. Luze egi. Bai, arrastoaren gainean izango zen edo zortxo baitatzetik. Beraz, bigarren aukera gogoratu hemen, bigarren sakea badagoela eta... Bai, hemen ez dugu egiten horiek Winterren eta eramanek egiten du buruan 5 pasa bakarri daukidea. Hemen sake bakoitzean bi pasa bat egiteko aukera. Bi egin ezkero falta hori daukidea. Sake hona. Bai, horre... Estabil ondo. Hori bai. Erraz, Erraz, Errebotean estabil ondo bere lekua topatzen hauen bonin, eta orduen beti pixkat forsaute hartzen daue pelotia eta eskerreko hormia hartzautzen. Orduan, atento gombi da errebotia, ze pelotia bizi dau da, bera 6 dire zazpire bajatu bior da ondo errebotatzeko. Pelotiek... Postura naturala daukan. Bai, oso, Javierrek oso ondo joatzen du. Postura bizek oso nabetoz. Luze eta luze egi. Bigarren sakea zelan egiten du. Goiko armailak ere. Goiko aimartan bebe, jente gaztea. Hori hona da. Bai, hori ze. Caparruz, ederki jarretako da. Ona. Iritsi da. Haze errebotera manduen atainek. Orain, motore. Ondo pentsatu eta hobeto egin. Zabalera zuzena joan da Javier. Atain barrura eta berak erdira. Holan bota berda. Inorrez daun lekure. Batzutan ez da erreza, Inderra askoa zenotza. Eta erdira, baina ondo, Hori, egun batean, atotxa zarrean, Realaren partidu bat ikusten nahi nintzela nire ondokoak Realako bate pase txarra egin zuen, azan zuen, horre pilotaria izan beharko luke eta zatik eta beti botatzen inorez dagoen lekura. Hori da. Ondo, Javier, ondo. Horre hartzen badu pelota, oso arriskutsua da, tanto asko egiten da hor. Sake sartzaile hona da eta kostaua ederto manejatzen da. Baina ez da ondo bastartu sakea boninek eta gero, tak. Hemen nibelien ja sakea ondo tara behar duzu, bestela aurrean tanto asko galdu aldozuz. Honea dia da profesionalak bezalako, kalitatea... Bai, eta posturak eta...
partidan nola interpretatu. Bai, honek ja taktika eta ekartzen nahi eta badakit nora botaian pelotie, ben? Kaparruzek ere egiten du ez? Kaparruzek oso ondo gatu da, berak teknikamente oso ondo da, posturak oso ondo dagoz. Bere posturak gogoratzen doztie Irastortzaren posturak. Lehen hori nintzen pentsatzen, Erik. Erik Irastortzaren posturak, bai errebesez eta bai eskumaz, haren posturak... Pilotari handia, Erik. Bai. Ura mokorretiko, operatu zuten, operazioa nintzen. Uste bi mokorretatik. Bi mokorretatik, eta segitu nintzen jogatzen. Bai. Azkenengo urtietan horratzean, beti ondo kolokota, da, gero. Bolara ikarragarri izan zen, Erik, Goiko, López, Alberdi, Enbil, bera, bai. Enbil, aztekoa da. Hemen Durangoko Elizegi, bai. Adolfo, Gatza. Arek emateotan velosia die pelotiei. Lehen aipatu dugu aurrelaria bildurtzen zituztera, bai. Bai. Bereikua, bera, bai. Hori batzuk aipatzagatik, Da Feliz, bera, bai. Feliz. Kristalako pelotariak. Remen da pixka lehenago, katxin txikito, bueno. Buka izan. Hemen Durangotik irakurri nama liburu baten, 160 pelotari profesional baino gehiago urten ziren, hemen Durangoko eskolatzen. Bai, bere sasoia. Bai. Bueno, sasoi orsuetan, bila beratzen da, pentsau, txikito Eibar bera be, Durango jaio zen. Txikito Eibar hori famatu hori bila sortziren da, hori txapelduna izan zen, bai eskuz, bai palas, bai danaz. Danean hona, bai. Bueno, berdinketa dugu. Bai. Zazpinen. Nere ustez, izan dira bana, bina, iruna, eta orain zazpina. Bai. Partidu gogorra izan da, Luzia. Hau barruan. Bai, sake Luzia hori be. Atain pelotaka da hundia, baina garbi aterako zaio. Hortxe. Oina hasi da pixkatu beto barrura errebotatzen Morin. A ber. Baina, holan harrapotza zirulau bat. Bai. Baina, atainek emototzak oso gogor, errebesakin, oso gogor. Begira, pilota nola atera den. Ni pentsatu dut, baina afizionau mailan atainek, baina gogorra bineork ez dutzala emongo errebesakin. Da profesional mailan be, gutxi. Bai. Oso nivel handiko pelotaria dira. Aitak ere ematen zion, bai. Aitak, bai errebesez, bai eskumi, da oso pelotaria handia izan da. Aitak, bai. Bai, Finago ezagutu genuen, Bai. Bueno, uruk urteak aurrera doiaz danotzako, ez? Geue, nila berrota beratzi urte dekuaz da, ja bez, ondala, hoi urte gizmoruen. Ni ez noa zatera ere zenbat dauzkatu. Zube, fin zauz, Pelota ez moruen finez, baina ondo. Bai, hau. Sasoia, honeko gota urte, baina honek aguko da. Dena den, egoitz, 25 urte dako puntista asko izan dira pilotari handiak. Bai. Esan nahi, pilotari asko zeuden, 18, 19 urte. Bai, asko. Eske hori izan lehena frontoi asko martxan zeuzen, da orduen frontoiak pelotari asko behar ze. Fronto bakotxea pentsau, igual 50 pelotariko kuadroa eukitze zuten. Orduan, karo, veteranoak erretira egiten ziren, gero lezinoak egoten ziren bai, orduan urtero pelotari gazte asko gute zen Ameriketara. Askok debutatzen zabien, igual, 16 urteaz, 17. Zuneten, batzutan zen gauza izaten diren, Debarra okerrez baldin manaiz lehen da biziko pilotari aietakoa, Kubara joan zen 59 baino lehen, eta han egon zen jokatzen, eta gero estatu batuetan joan zen, eta izena ezin eta kotatu zen den, argazki bat erakutsi zidan egun batean pilotari batek, eta saskia,
12 urte zituen. 12 urte, eskiak. 12 urterekin joan zen. 12 urte askuntzan, jode. Eta zaskia handiagoa zen bera. Bera baino, bai. Dena bai. Lehenengo pelotariak hor egoten ziren, bai. Eta prakamotzakin da jogatzen zabien. Entzau. Bai. Pelota hau barriatara da bie, Bai. eta motelagoa da. Bai, motelagoa da. Ondio pelota hotza. Zarata pixkat badauka, baina... Bai. Pelotatara da bie uste dut, atainek eta. Atainek berak dominatzeko errebizakin. Honen bonin biako, Bai. Horentxe errebotera... Javier. Bai. Bonin laguntzen bajatu da. Atain. Bai. Pelota txarra sartu du. Bai. Atain horixe nahi du. Hortxe egin du nahi du. Orain Javierrentzako aukera. Ai! Azkeneko momentuan, kanpora. Sortzina, beste berdinketa bat. Partidu gorra. Bai, oso gorra. Partidu gorra. Horra aukido, nik uste dut, barrura botatzeko postu irein egula, da, azkeneko momentuan, ez da gondo geratu. Arruz. Gogoratu hauek pabekoak direla. Eta ez usteko ondia, zaten ari direla Zusteko posgarria. 40. edizio honetan. Gora. Gora. Jama, Onde aurretik, Kokoa. Lenda biziko aldiz aurretik. Bonin eta Kaparruz. Barruan. Sake ederra. Eta pilota bizitu egin da, Bai. Hau asko. Begira, zelan bere gorputzeko indarra egin. Bai. Mucho. Javier. Beti. Mucho. Horrein zer, denbora egin pintxatzeko. Bai. A ber. Hor aurrelaria beti egon behar da salera. Hor holan botada demoruen. Etorri da bera txulara joan botada pasau demoruen. Baina txulara egongo da atzelaria prest. Baina aurrelaria beti egon da sale da Bai, aurrera eta askotan pelota horietan zabalera gainera. Hori da, hor txulara badoia, badago atzelaria bertan. Hor pilotak ez du, zerra raro egin. Ez. Egin behar zuen egin. Hori da. Hor bonin bera ez dago ondo kokatuta. Gaina, berak dagoen errebotiaz hori ondo hartu ezkero horre bost erdian edo, mine egiteko aukeri edoko. Baina gaur ez da bil ondo kokatzen. Kaparruz. Atainek eta da pelota motela, berak dominatzeko. Bai, begira errebesez nola jartzen den. Pelota gatza. Gaiztoa. Barruan. Bai. Ona izan da, niretzako. Barruan izan da. Niretzako ona izan da. Ontsi ikusiko, a ber. Bai, ea ikuste badukago, baina niretzat garbi. Txarren azpian izan da, bai. Ea. Ez du... Frantziarrek ez dute... Frantziarrak oso politikamente korrekto dira. Ez dute protestazio egiten. Frantziarra hauek. Hori, beste batzu bai, Hemen kexurako dena daukagu eskubidea. Amarra eta bederatzi. Hor erdira botado pelotak. Oso ondo Atain. Nahita ere. Bote aurrean egin dio eta ala ere eraman du.
Han? Bai. Hori benetako ikutu dugu. Ikutu egin du. Benetako bai, baina. Epaiak ez zuen ikusiko. Horre bonine kesu garbi ikusiko bamerak. Bai, nik uste dut ikutu egin duela. Epaiak ez zuen ikusiko, eta kitxo. Atain. Han, sabe, ea nola doien hori. A ver, barrura. Javier Rekartzerik ez, Atainek eskuinez. Armabiko baino, orain zer. Txarto. Horra atzien egon da txik-txakeko aukeria darra dago. Bai. Aurrez da txarra. Ondo. Peloti sartu da. Hone botako zabarrura. Ia, honek. Monin, azpitik. Pelota eskura eman dio, Ataini. Oso ondo. Pelota gatzak, Bai, eta Kaparruzek asko sartzen du, Asko. Orain errebotea, handa Javier Zai, baina... Barrura oso ondo. Bandako, a ver, hortik. Barrura hori, Bai, ondo. Errebotazo bakotxean, lurrera etzuten da. Dago peloti hor da, sartu da. Atain. Eskuinez ere oso indartxu. Beira, errebotea, barrura. Barruz beti ondo. Zer? Tanto oso gogorra hau ere, Formaiko ototza? Orain zer. Ondo! Boni. Atain. Orain arteko tantorik gogorrena edo gogorrena. Formaiko ototza. Bertara, eskura. Atain. Haze, tanto jokatzen ari dire. Tanto gorra. Estormabikoa. Ederra. Kaparruzen, tanto gozorea. Oso ondo. Kaparruzeko oso ondo bat. Tanto gogorra eta oso ondo jokatutakoa. Bai. Zalantza handirik gabe. Kaparruz da, atzelari mundiala. Postura elegantea, zabaldu eragin eta zarera zuzenia. Bai. Amarna. Horri sardia dago. Bai. Eta legortu egin beharko Boparekin pasatu beharko da, ze bera Bonin errebote bakutxan etzun egiten da lurran, orduan guzti etxeko daudena. Bai, boto. La bankada batekin eskero minartzeko aukera dau, da ondo, hori dena ondo lehortu birda. Hau gure epaia Ameriken eta Filipinetan ibilitakoa, eneko guarte, bai. Ni porren da Manilan da, bai. Bera lurrera asko etzutetan. Bai. Eneko guarte handia. Beno, gogoratuko dizuet. Hau hirugarrengo finala dugula. Lehen da bizikoan Uribe Bezalgo eta Aratz izan dira gazte mailan txapeldun, berritxuarrak. Bigarrenean bi berritxuarrak ziren eta Iart eta Maiak irabazi dute. Hau hirugarren finalean. 25 urtez azpikoetan, oso partidako gogorra eta politia ikusten ari gara. Kaparruz. Bonin. Azpitik jotako hiek. Ondo, hor defentsan Javier Urrutia. Hemen dago Atainek dominatzen hasteko aukera. Oso ondo errebatatzen dago Oinek, ondo jokatzen bada. Berriz ere Atain eta Kaparruz elkar mendean hartu nahian. Oso ondo, barrura. Javier. Hemen dago aukera.
Bai, ederra. Uste dut berak ere behar zuela. Bai. Oso ondo joaten da pelotaren bila, errebotean ostean, da gero hortxe dugu aukeria, erremetatzeko. Bai, eta begira ze postura erraza, Bai, oso naturala. Pilota ondo gelditu duenean. Eta denbora asko galduari zuzenia. Oso kostado oso ona dugu. Asko gustatzen jatan pelotari bada, bera Javier. Gogoratu Toledokoa. Hori hogeta. Benito Makala. Bai, makina bat. Bakar zaio egingo zituen horrek. Kilometro asko horrek. Kilometro asko eta han bere pilotaleko edukiko dute Toledo. Pilotakada batzuk jotzeko, baina. Bai, hola, esku pelotako, pilotaleku txikitxo bat. Baina, eta gero uste dute joaten zela Madrilera, Konplutensera. Han daukie, Durango moruko luzetxue. Ondo. Ziztxaka. Da, antxe hasi zan, da gero asteburu etortzen zan ona Gernikara, gero Markinara, da oin bertan, ez dakit, ikasten da bien edo. Falta eman dute. Bai, Falta eman dute pilotak botea egin eta kanpora erten duelako. Hora, txeko zuko, Oso arraro, txeko zuko, Ea. Horrezta ikusi. Bai. Etera da, bai. Hortxe, bai. Bai, botea handia jotza, bai. Bai, garbi. Horrez dau, salantza izbiri. Bai, hori ikusten da hor. Bote. Bai. Zartuta arte. Pupa indio. Errebotea. Ea, ber. Javierrentzat, barrura ondo. Fetxi eginda gainera pilota. Oso ondo Bonin defentzan. Hemen atain. Erra motzan. Atain. Hori hobea da. Ez da txarra hori. Hemen dago. Atain argibili da. Susan, Bonin honek sartzen dago, baina osko pelotia. Errez. Orain. Txapa gainekoa, baina ezker hormara llegatu gabe. Kaporau. Sartu da. Atainek. Kaporau dela. Oso ona. Bai, Kaparruzek asko sartzen du pilota, Hemen, etxu ningo da. Etxu. Horrego bota, ba. Erra. Oso ondo, Javier. Atzelariaren lana aprobetxatuz. Kexu da horre Kaparruz. Ez dakit zer... Bai, zeo gertatu da, ez dakit nungo tantuan edo. A ver. Hemen ez, aurretik, nik uste dut aurretik egon dela bera kexu, baina ez dakit zer tantotan. Hemen ez. Ederra, hola txikin bida. Atzelariak dominau, darruelariak bukatu. Zerra zauden, Pirola. Nik teoria asko daki, baina gero praktikan enaban ondo pintzen. Gero hor kantxa esgartu eta dan alrebez. Bai dut amar, bitantotara lehenengo zeta bukatzeko. Pelota barria eta dabe. Bai. Zeran ze zarata daukan, Erra. Pelota, erra. Atzera, errebote izango da Javierrentzat. Hor ba? Garrura botako dio. Bi. Ez. Hanketara bota dio. Ezkerro horma asko jo eta hanketara. Hor, Boninek saietzeko postura hori alboti dauka, orduen ez da asko zabaltzen. Goiti bota eskero, geixo zabalduko zen. Bai. Hori da. Da bestalde, Javierrek hainka oso bizkorra dut. Eta gero, hau da pilota, ez da? Bana, bina, iruna, bosteta lauzi eta amarna. Amarna gondira eta gero hor. Amalauta bat. Bai. Hor ez dago moterik edo. Boninkezu gonda ez dakizeakik, baina ez dago moterik.
Atain, partido serioa jogatzen ari da. Atainek ez dakit, bat utzein dauen edo, eta saia, bera. Eta galdu gutxi eta eman asko. Emon asko. Javier, kanpora. Hau bai, kanpora. Hau kanpora joan zaio. Bai. Honi deitzen zuen pikai bete. Pikai bete, bai. Bai, horren zesta puntuan eulako Hitz asko da. Hitz berezi asko da. Hitz berezi asko. Claro. Egun batean ekarri genuen komentario lana egitera Tomas Goiogan. Goiogan handia. Eta hasi zeigun hola gauza kontatzen. Bai. Arek inor baino gehiago dakia. Bai. Zastrea. Bai, hori zen. Bai. Amaika eta Malau, eta berriz ere Kaparruze pilota Eistoa eraman du. Javier pronto da. Ederra. Mucho! Pelota sartu. Hori, pelota sartzia. Ai. Orain zer. Orain denbora asko. Atzera hor. Bebekoa, ez da txarra. Ondo. Eraman. Javierrek, zer egin behar ote du? Zer ote du kaburuan, txepa gaineko. Eba ingo du. Ederra. Txapa gainekoa. Aurrera dice Toledo Club. Bai. Ona, bera. Toledon jaizotako, bai. Bueno, lehen da biziko jokoa, 15 eta 11. Eta, itxuraz, izan da hemen, zozketaren bat, eta horratera dute multiko eskor bat. Eskolako zozketa bote den edo ematen du. Bai. Sosketan hor lagun bitzako afaria Ola Jauregi ostatu bat. Ola Jauregi, edertu moten da bi gainera. Ia nordan... Orduare, arrematzen pixkat, Bai, posi edo. Gero pintxo batzuk ipintzen dugu hemen finaliste guztiei, pintxo batzuk ipintzen dugu hemen saltzanek ekarrita. Gure patrozinatzaile bada, saltzan Katerin Durangoko enpresa. Berak ekarritako genero dugu gero jateko. Gustora hartuko dituzte? Bai. Behin dutxa eder bat hartuta gero, pintxotxo bat jateko aguera hona. Hemen, elkartean zaudetenak dana egiten duzu, ez? Bai, hemen danez egiten dugu. Jokatu ez beste dana? Bueno, batzuk jokatzen dugu, baina ez dien behin, esan dugu ensaiotxo bat, pixkate mantentzeko nobera, bai, batzuk bai. Lehenko kontuak eta gogoratzen. Hori da, eskusatxu da, batu, gero dutxa eta gero bokautxo bajan, kontuek esan da. Hori oso garrantzitsua da. Bai, hori da. Eta pixkate hemen, gure zer egine batez beda eskola aurrera ataratzea. Bai. Nahiko lama dago zuen. Bai, neskan mutilek eta... Bai, honek ematen du finalak jokatuko dira, eta baina aurretik hemen lan ikaragarria da. Bai. Hemen ordu asko sartzen dugu. Hemen ordu asko sartzen dira, bai. Eta lan asko dago, ez da erresa, Bai, kompetentzia asko dago da, futbolak eta ume asko eroten dauz eta ez da erresa. Bueno, bigarren zeta azteko prest. Behin saria bajatuta gero, zozketa egin da gero.
Az da dila beraz, bigarren jokoa, bigarren zeta, eta ea, Bai, hemen zer eskaintzen digun? bai, Lehen da bizi bintzat, pokoak Javierren zakea. lan enbiko dabie aurrera atatzeko zeta. Ze 15 eta 10 bukatu da, ezta? 15 eta 11. 11. 10 joan dira, eta gero Askotan gertatzen da hori. lau eta utzeko partziala egin diote, eta konturatu barik bukatu da zeta. Atzera, Javierrek eraman aukera ederra du ailegatzen bada, bukatu egingo du. Bai, ederra, holantxik, hori da, egin behar dagoena aurrelari batek. Zuzenean aurrera joan, da, Bai. zenbat eta hurbilago pelota jaso hartu frontizetik, errezago bukatzen da kantu da. Bai, hor zaila da, korreka egin da leku hartzea. Behin leku hartu ezkero hau entzat. Hori da, bai, horria beste aurrelaria zabaldu egin behar da, eta hori da, esaten da moruen, kara okuruz esaten dena. Horre, aukeratu behar duzu, edo barrura, edo kanpora. Bai, baina normalean. Eguneko 89 tatu. Bai. Beak botatzez badu txapago kanpora edo Hori da. zerbait. Bueno, potorrak irazten. Atain. Markina eta Pabe elkarren aurkari. 25 urte zazpiko finalean. Istoa. Kanpora. Hori kanpora doa. Bai, horrek, utzak, ordaindu egiten dira. Bai, askotan esaten duguna ez. Kantorik ez oparitu. Bai. Bestek egiten badizute, Ba, hori da, txalo egin da, listo. bai, baina zeuk ez bota. Noberak, Lehen esaten genuen, hemen dena erraza da. Hemen. Jertzarritxe, bai. Hor barruan egotea, tensiñoekin, da hor ez barroza. Joderra. Bai, Zuloan. ia erreboteko Leku barik. zuloan. Bai. Hortxe mantendu nahi du Atainek, Bai. Kaparruz. Atainek hori duko ona. Edo zen lekutatik, atzeko zuloan ipintzen dutzu pelota, eta bat abizen atzien, danak gara. Hirugarrena segidan, Bai. ia 13 kuadroan Ederto hartu sartu du da. izan duena. Hori, bertara. Ezin urten norteik Kaparruz, oantxe igual. Kaparruz. Berak hartu dio aurre. Bai, ontxe bera domidan. Javierrek eraman. Horra bukatu behar du. Ez. Ez da, hobetu. Pauso aurrera egin, albora egin duelako, Bai. eta hankak ondo tinkatuta ez badaude lurrean. Bai. Han, goiti. Utxo. Ondo! Kaparruz. Bai. Oderra. Ondo! Honin ere ondo, orain Han. frantziarrak defentsan, eta defentsan, tanto egin. Ona, pelota dota behar diran tanto egiteko. Bai, eta ondo jokatu dute, gorriek tanto ederra jokatu dute, baina Oso pelota gatza sartu da gorbo ninek, Gero hor, erdibidean geratu da, zaire, eta horrek ez dira errazak. Zabona. Atain, Markinarrak indartsu atzera ia beti bezala. Huts! Ez dakite... Bai, lehenengo utza igual, holan... Bai. Partidu osoko lehenengo. Pelotak. Ez da ba pelota Ez. bereziki gaiztoa izan, Ez, bertan eskuskunak du. Paun, hori palo garbi-garbia, hor ez dago horrek zer. Hiru eta bat, Han? lau eta bat. Hone ez dago ez, hone pelotiek. Erdi-erdiko pelotan ikuste dut hor, askotan utz egiten da, ainarrez ikusten duzu. Bai. Azte zara pentsatzen, ia ze jokaldi bota behar duzun. Orduan,
lehenengo pentsatzen bida sartzen, eta gero botatzen, baina bueno. Pelota batzuk errazak iruditzen diet, baina azkenien pasa. Hor, nik uste dut ez diola egin botea berak nahi zuen bezala, eta esan du, bueno, pasa eta gero geroko. Hori da, espada, bai, hori pelotari asko egiten dabe. Bai. Eta ondo dago, Bai, bi aukera aukizkero, hau kendutzat, zaki kendutzat. Vale. Hori urten asko. Bai, errebote nahiko garbia. Ai, ama. Eskura. Bukatuko dau. Oraindik ez. Utzi horrei. Ez da ondo bota Javierrek. Da gero zuzenean joan da Zabalera Bonein. Eta hor, ebaki txapa gainean eta eskerreko horma jo dau. Da boterik ez da behin. Da hor, atzelaren dago txarra. Bueno, gauzak momentuz. Bai. Potarren alde, Bai, eta lehendabiziko jokoa galduta, hasiera hau oso garrantzitsua da. Bai. Ja, markinetarrak diferentzia hau mosteko aukera da duen. Berriro harrapotza, olakuek harrapotzaz, 3-4 bat harrapotzaz. Hor, adi egon behar da. Hor, euren arteko komunikazioa ez da ona. Hor bera... Nola izatea? House run? Hau? Home run. Hori da beisboleko... Baina beisboleko... Bai, hori beisboletik dator. Hori da... Bai, hori da. Berrez ere frontizera ino joaten dira. Hori joaten da berreboti. Hemen oso gatza da. Altura gutxi dago. Altura gutxi dago errebotea. Hori Ameriketako frontoi tanak zeukin errebotea goraino. Orduan horre errezagoa esan da. Gaina pelotak oso normalean bizi erabiltzen ziren. Da Ameriketan eitzen zen. Hemen gatza da. Da hori jorron dator beisboleko zeretik, jokotik. Jorron da, beisbolista batek, joten dutzanien peloti eta etartzen da benien peloti. Estadiotik kanpora. Hori da jonron. Kutu du. Ez diek, hau? Ondo, Kaparruz, ondo, mutila honek badu habilidadea tantoari usteko. Bai, hoxe, oso atzalari hona, Bitu, hanka zeukan erreboteko hormaren kontra. Gure, sartuko. Eta gero badaki, ze pelotari gogor remon, eta ze pelotakin eutzi, forzaute hartzen da benien. Ederra errebotea. Hori bai. Partido osoan jodo dauen erreboterik onena. Bai. Ondo kokatzen bada oso arriskutsua izenik bera. Ze pelotia asko urtetzen da, eta berak errebote hona dago lurretik entzunde. Kaparruzek esatutza, juen urrinera. Bera, behitu zelan botetan da ingerrakin. Eta gainera bastartu indau, hori oso pelota gatzen. Bederatzi kuadro pare horretan ikutu du ezkerra arma, eta hori... Izan da errebotazo gogorra, oso hona. Oso polile da ikusti zelan etzun egiten den, oso estetiko, Bai. Jar guztizekin. Oso polile da. Sei eta bi, bai. Final erdietan ere lehenengo zeta pokoak irabazi zuten, bigarrena berritxuarrak, eta hirugarren zeta 5 eta 4 irabazi zuten potarrak, oso partio itzela izan. Benenek eta Kaparruzek. Horrek esan nahi dau, azken pelota zor arte, pelotak arte honek burrukatuko da. Bai, eta ikusten ari gara oso joko orekatua dago. Bai.
Atainek zertxo bat gehiago agintzen du, baina bai. Kaparruz guztua da behiatzeko saltxa hortan. Bai, hori da. Atzean ederto batzen da. Hemen, ederto, sake oso zaila sartu du. Kaparruz. Postura eleganti edukiet bitxak, Bai. Atzelare bitxak, Bai. erremesakin, oso polio. Luze berriz ere, Berriz horrengoan ere, barrura. bai. Oine hemen atanien Gehitxo. velosia dira. Hor kalte egiten dio, hor mine egiten dio. Bera, ondo kokatzen bada, bai. Baina askotan begira. Orain zer? Gainezka egiten dut, oine hemen. Orain aukera Javierrek. Zera, ama. Kanpora. Kanpora, joan zaio. Barroa, como saltatu zen oza. Bai, dudari gabe. Baina hor, nik uste dut, hori ez da izen bere nahian. Bere nahian zen da gainetik pasatzea, baina engantxa bihotza bizkat. Errebotea jartzeko, ez? Bai, baina ez dutza alturarik emon da, gainera sablera urten jako. Hor posturan antzematen da. Bai, ikusten da, berak horren kaparro Ba, aurreratzen dela. Frontezak pixka bota egin du, Bai, baina. Hemen, atxeden aldira doiaz. Behar dute honek atxeden aldia. Bai, ari dira. Pelotak adazko. Zazpi eta bi, Zazpi eta bi, lehen da biziko jokoa Javierrek eta Atainek. Bai. Javier Urrutiak eta Gorka Mugartegi Atainek irabazi dute. Hortxe duzue, Atainen aholkuak emoten. Aholku honak emongo dauz, Atanik segur. Bai. Hori segur, dudaitez. Aldetxoa da, Bai, postartu. Tanto... Setetara bai, bintzat, setetara bai, ze... Honek pelotarek maila honetan gainera diferentzia hori mantentzen badakite. Orduan, presio gehiago duki markinarrak arriskatu pixka gehiago enbiko ban igual nire ustez Javierrek. Askotan ez dago jakiterik, arriskatzea den biderik onena edo ez. Bai, ez dakit, neu pentsa bai, Javier tan pelotaria izan da, errematatzaile fina, nik al baldin bada, ez da erreza baina, sakera sartzeko aukera badauko, sartu eta hormabikoa botako neukenik. Tanto, egiten saiatu. Baiza, ikusten da Kaparruz oso seguru dago horatzea. Kaparruzek ondo utziko dago horatzea. Eta Atainik berape bai, Bai. Nik uste hor desberdin edo diferentzia aurrean dagoela. Atzean eutxi eta aurrean akats gutxien egiten dagoena eta gehien asmatzen dagoenak, horrek erungo dago partidua. Pasa asko, lehenengo sakea, pasa, luze asko botara dauz Moinek. Kendu nahi dio, aidea. Bai. Normala den bezala. Laburregi. Labur. Kontuz orain, pelota aldaketa gongo data. Hala ez da, pelota aldaketa. Pelota berdinekin jarraitu behar da. Bai, aldatuko dute. Bai, aldatu da, bai. Ez dakit berria den, edo... Bai. Berria, ez da? Bai, hori berria da. Horren pelotak berria hotza gongo da, orduen kontuz, eskapada egin aldabe frontizean, pizka berotu arte, orduen adi egoteko moduen dauz pelotoriak. 3 eta 7. Eskapada hartu hor, Bai.
Oraingoan lehen barrura egin dio botea eta orain zabalera. Bai, eskata albotik etara dauz, ez da ondo bote egin da. Ez que sakean oso garrantzitsua da botea ondo egitea. Bai. Javier. Caparrús. Pilota bebeian hartu behar izan du Atainek. Erra pelotaka. A ber, eskumiaz. Caparrús eskuinez. Bastartu, mucho. Bai. Baina, etortzen denean bat inderri gabe. Ezkenen momentuan ezker hor maikutzera. Baina oso ondo itxaron dutzen. Hau nola bien. Gainetik, baina Atainek bi pausu atzera egin ditu eta hemen hasiko da dominatzen. gertatzen dena da Atainek badaukala. Bai. Atainek edo zen leuk begira, erra motza baina. Javier, Orduko. bota. Tanto erra, atzean garatu da Caparrús. Bai, hemenik aurrera gehiago geldituko da atzean, Hori da. Pizkanaka Bai. fizikoki oso partidu exigentea gertatzen ari da. Bai. Pelotak asko da emoten da azkenean hor indarrak ondo neurtu behar dira. Baina bera atzean geratu da. Bai. Gero eta zulo handia Hori da. 4 eta 7 irutatu da urridu dira, ikusiko, a ber. Hori pasa. Luze, bai. Bai, luze asko da bizetatzen aurrela biak. Ez da bize nire ustez gustora sake ateratzen. Bai, suave, sake kendu eta ekin lanari. Atain, bebeian. Hor da berriz ere errebesez. Erra pelotaka, ederra. Caparrús, defentsa da lanean. Hola, beste. Asko. Kanpora. Eskerreko hor martu dutza. Eskerreko hor martu. Kanpora. 4 eta 8, 4 eta 8, bai. Bai. Oso erabakagarri eta saltzen hasi gara. Momentu hau da, edo hautsiko da jokoa, edo borroka bukaera arte izango dugu. Ea Bonillak zelan entratzen dago. Nire ustez, hemendik aurrera partidua Javierren eskuetan dago. Arreskatzen badut, asmatzen badu, ez da jokaldi asko bota, Ez du asko bota, baina bada pilotaria egin dezakena, Bai. Berak daukon kostauaz, min asko egin aldau, baina jokoan sartu behar da. Jokoan sartu behar da, ze honek italaldeko pokoak eutxit da bia. Honek eutxit, honek ez dira espartuko pelotara. Orain aurrera. Bota. Falta izan da, Txapeago dago, Txapeago dago. Nire ustez, bai. Txapa izan dela pentsatzen. Txapa hotza egon da? Txapa hotza. A ber. Hemen ez dugu ikusiko. Bueno, edo ze modutan be, tanto izan da gorri. Bera Caparrús ja atzean geratzen hasi da, ja ez da torre hori. Ja bigarren aldiz. A ber ikusten den hemen. Bai, emotiko baietz, Nik uste dut baietz. Errebotea. Ja. Hor zaila sartzea, bai. Behin sartu ezkero. Ez da Juan Bape ondo pelotaren bila, Eskola, zalantza batean bezala, ez da? Edo horronena da, edo aire, edo itxaron sartzen da, bote korrido sartzen, baina horra asko arrizatu da. Bai. Behin gelditu duenean pilota saski barruan, Bai, baina hor, ostras. Ederto batean. Bai.
Ia, ba, ber. Bago, zamargarrenera. Bederatzi eta bost. Bai, saka eskura, baina ez du horrena errezatu nahi Javierrek, Hurrengoan esperantzan egongo da. Hor daukagu aukerakoa. Hortxe bukatu behar dago, bestela. A ber. Ez da torriko. Oso ondo! Horreko. Ia, pentsatu, pensartuko bala. Oso ondo. Bai, Javier, eta baita Caparruz ere, Defentzan oso pelota saiak eruan den, bai. Hemen hau dau, bertan oso ondo joan da pelotaren bila. Txapa gainean moztu. Baina bertan egon da. Bai. Bertan egon da. Belauniko joan da pelotaren bila. Bai, gero etzan erraza izango frontizen jartzea ere, Sartu eskero hor bizkor bota behar da pelotia eta ez dakit ba. 6 eta 9. Ia ba. Honek tantuak, a ber. Nola den, Caparruz hor, txilipurdika. Bai. Dame berriro txilipurdika. Gero, berriz ere. Ikutu indau, Zeita eta bederatzi. Bai. Lehen da biziko jokoa. Ez da berrez asmatzan nok irabaziko dauen, Ez. Hiru tantu aldea da, baina... Markinako gape atzetik gatoz da kontuz. Zake ona. Hau pelota motelagoa da, Caparruz. Han? Ederto bastar ez da izan pelota erreza hori, Bertan bastarrean epinotza horrek ez dira erreza sartzen. Nik uste dut ondo egin duela saiatuta sartzen. Bai, sartu bizan, Zaintzaio, zikindu egin zaio pilota. Hor... Txisteko besan txarra, baina hor sartu nera, bai. Horitun dago honek atzelari biek hori egiten da bi ondo. Pelota kada bat atzera, gero beste erdira. Bai. Beti leku bardinera ez da bigotetan. Aukariak eroso ez. Hori da, orduan aurrelaria egon behar da, beti adi. Erra. Ondo batain. Dotore, Caparruz ere. Ai, ez da hori ona. Ez, kanpora joango. Bai, horrez. 11-6 eta hortxe aipatu dugu zela momentua edo batera edo bestera hartuko zuela eta badirudi Frantziarren alde egingo duela. Falta tara dagoenean Bonine pentsatu horre egongo zala Markinarren erreakzioa, baina momentuz ondo dabiltze eusten potarrak. Aurrelariak adi egon behar dira atzelarien errebeskadei, ze asko urteten da pelotia, orduan adi egon behar dira. Pelotia bizi dago eta gainera atzelariako erremote utzie. Aurrelaria joan behar da, errebotetzerako orduan, 5 erdiri 6. Hemen bezala, ez da? Hori da, behitu, nola joan dan erreboteatzen. Javier. Bota barrura, hemen dator. Aztertu dintzaio. Baina horrengoan etorri dinda. Horrengoan ikusi du jokaldea garbi, baina 7-11, ondino kontuz. Ederto bota du barrura. Baina bastar, hor sartzeko orduan, tak! Ez da erraza, korrik aurrera, ez da koordinazioa behar. Koordinazioa behar da hor. Eta gorputzaren paliza derra dukie, eta nekea nabaritzen azten da. Javier. Oso ondo, eta gatza gardu hor. Gatza sartuta, gatza jarri. Hori doketa. Berrogeigarren edizioa, ez da egiten joiz izango ziren maila hontako final batean bi Frantziar, Espainiar bat eta Euskal Herritar bat. Segur ez, Toledoko ez, seguru, Toledoko ez. Ez dakit, Katalanak eta igual jogatu da, baina ez dakit finalera helduko ziren edo. Hemen dago rollo bat handi bat egin da,
Da Palmares agertzen da bertan. Bai, ikusi dut lehen. Eta Zenbat izen ezagun. Bai, lehenengo txapelketa irabazi bien Jonpeketa. Kastaino anaia. Bai. Da bigarren ere bai. Eta gero pelotari ezagun asko, Rekalde... Juanpe pelotari handia izan zen. Bai. Handia jokatzen eta tamainoz bai, Tamainoz bai. Bai. Soldo. Ondo sartu dau. A ber, badator. Ondo tain. Ondo tain. Hor, frontizean pixkat bera egin du eta horren ondorioz bote... Kontuz, bitatora jarri dira. Denbora askatu dute. Hemen Bonin aireak guidau da... Pausu bat aurrera emon da bertan zagoan pelotie tanto egiteko. Denbora askatu dute potorrak, pixkat markinarren erreakzioa mosteko. Eskordi jaialai, 1955 urtean. Espaldiko kontuak. Bai. Irurogei tamar urte izango dira horiek, ez? Irurogei tamar urte. Bai. Zenbat pelotari, da zenbat partido. Bai. Hemen temporaldi baten jogatu ziren, iruren funtzio. Urte baten, iruren. Piedrak eruete ban enpresa, Miguel Piedrak, eta partidua jogatzen ziren, ia hastian irulo bider. Bai, eta Bergaran eskuz jogatzen ziren bordo bat, eta Ibarren ere bai. Hori da. Baina orduan kuadroak oso hundiak ziren, oso jende asko zegoen kuadroan, eta orain berriz, begira, eskuz ere 21eko kuadroak. Eta, 22 urteko pilotaria etxera bidean. Ja, hori bestot ondo ikustenik, Sasoi betean dagoenean da, Agian lagadezu besta gauza batzuk hori egiteko, eta bapatean, ez dakit. Bai, hori ez da hori gauza zuzena baina. Baina, penie da. Ea futbolari leku ekentzot dauen, Hori duk hemengo kompetentzia latzen. Bai. Bueno, hemen doia. 9:11 eta hemen gauzak oraindik erabakitzeke. Momentuz behintzat, Javierren sakea. Toledokoak ondo gurutzatu du eta pilota barruan da. Javier. Botako du. Baina bertara. Ze zaila den txapagaineko hori erantzun ematea, Bai. Hori saietzeko postura hori Boninek horma gutxi mototza eta ez da asko zabaltzen. Orduan denbora mototza Javierri heltzeko, da gero ja behin hor peloti hartuzkero. Bai. Tanto egin da dago ja. Txapagainan ondo moztuzkero hor ez da peloti hori jasotzeri. Ez, beti dator eta zeuk egin behar diozu dena eta berak ez du baten laguntzen. Horma gutxi botot, eskerreko horma gutxi jotza, da bertan egon da bera. Tanto batera bine dira, Bai, 10 eta 11. Javier, hankazpitik, hankatartetik, pasatu zaio pilota. Aire, barrura. Bertan dago. Ez. Ez da iritsi. 12 eta 10. Bai, gero... Eskardea ota hor da hemen, Posturagatik bera egin du pilotak, geistera egin du. Bai. Eta... Bai. Hor oso ondo joan da Bonin pelotaren bila. Bai, hor ez dago ezer. Eta barrura... Altura... Larre mondan ere guztorako, baina ondo. Bai. Baina nork arreskatzen du gehiago hemen. Hemen berak, baitu. Hori bai. Ederra. Epa, zer pasako. Ederra. Eriko larran. Unerik. Bai. Larrienean eta... Gauza estu da hemen, Bai. Gauza estu, eta hor ikusten da, zelako postura elegantia dugu. Eta hor ikusten da,
zelako pilotaria, ze Bai. hor bota behar da. Bai. Aukariak nekatuta daude, Bai. aukera ona daukazu, eta hor bota behar da. Sakea sartu eskero horre ezin duzu atzera, eta horre amaitu mida. Edo kale, edo bale esaten dena. Golpe de latza hartu daue Bonilla, bai, estropo zuen dau. Amaikia eta amabi. Eta amabi, bai. Javier. Estio aire iriken du, Ormabikoa kanpora. Kanpora. Amabina, Boninen berari momentu bera da bide hemen pelota galtzen da, kontuz. Amabina. Ondo sartu da, sakera, baina ez da bila asmatzen. Kostauaz. Hor pilota gozo gutxi egiten du behera. Ez dakit, ikusiko nok irazten dauen. Ba. Atera du Javierrek, aireak endu dio. Atzera, ondo Atain. Bai. Berriz ere Atainek lana egin behar, lanean jarri baitu Boninek. Ondo eskatutakoa, Bai, ondo bendutza. Hale, hori barrura. Erra. Eskuinez. Bilatu behar du. Hor dagoa. Goxo atzera, intentzioa badu horrek. Orman ondo sartu dago. Bera. Oso ona. Ze pilota sartu duen. Bai. Sasoia. Intentzio ikaragarriak bota dio, Kaparruzek, Hemen dago honek, Bai. Ederra, txapak gaine. Otxo! Utzela sartu dago pelotia. Bai, nola eutxi dio, Bai. Hori, bai. Hori eraman. Atain. Eskuskoan hartu da. Ederra tantu da. Beretan be. Pilota bi. Oso Bai. gaiztoak sartu ditu. Boninek. Itzela, hori ebai dagoena hemen Javierrek. Hauxe. Hau, zelako peloti sartu duen. Hori da, perresa. Gainera hor. Buena izan da, Bai. Nola egin duen pilotak. Bai, ederto geratu dago, Ez da erresa hori duzti hor, punta-puntan sartu dau. Da, ederto duzti dut, txapa gaineko ederra izan da, Ederra izan da, benetan be, Bai hor. Bai, Eta ona. nik ez dut ikusi hor. Ez hor ez da, ona izan da. Ia ba. Bai, nahi eta erdira. Zondo, Atain ederto. Ederra mautza baino eskumia. Utxo! Ez da bat erreza hori pelote hori geratzea. Pasauta onda. Bonin, atzera. Uartegi, Atain. Ai, salera hori. Bai, lehenko tantoan oso antzeko bat eraman du. Bai, baina horre atzelariak esautza izteko hori errebotera. Baina berak ez dutza kaso hori egin da sartu indau. Honek Kaparruzek esautza, hori esatutza, urten, eta ze hori ondo urteko zan, da berak errebotako gauan horre posterdian, da berak erreboteaz mina asko egin dau. Horrez dia ondo konpondu. Barruan? Eskumia zerrestatzen Bonin. Ondo, berriz ere Bonin. Atainek eraman. Eta... Amalaguarrena, Markinarrak, lehenengoz aurrean. Markinarrak. Ze bost eta bat atzetik izan dira. Gero 8 eta 3 ere bai. 11 eta 6 ere bai. Eta oraintxe. Bai, kanpora bezala egin du pilota. Bai. Olako... Egaldi bate egin du pelotak. Bai. Hain gogor remototza Atainek. Badirudi, hemendik ikusita pelota zuzen datorrela, baina pelota dator. Eganan joan da. Hontxe ikusiko, Ia, azkenengo tanto da, edo ez. Eskumiaz, errestatzen. Bai. Ez da ederra. Amalaguarrena.
Eskumia hasi da, Bai, intentzio osoaz. Bai. Javierren aurrean bota egin erazi, arrimauta, oso ondo arrimauta, oso hartzen. Bai. Javierre botako du, aukera bali maduka. Ba, ni pentsatu baitz, baina sake edartu bendu dutza. Esko. Ondo. Uepa! Hirugarren zeta eta potarrak atzetik aurrera, berotuta. Bai. Oso set ederra jogatu dute. Pelota gaiztotu izanako, baina exagerau. Bastarra da. Dan, palo. Bueno, Hirugarren zeta. Emozio gehiago ezilik eskatu. Ez. Ba. Partido estuak eta ondo jokatutakoak eta... Bai. Merezi dago. San Justoko 40. urte urrenak olako finala. Bai. Ogatzia. Honenak irabazi dezala. Bai, eta orain bai dela garrantzitsua hasi ere. Bai, hemen ondo hasten denak, bat, bi tanto aurretik doianak, bentaja asko dugu, Sakea eta be oso garrantzitsua. Nekea pe bai, sortea hemen dana sartzen da jokoan. Dana. Nekea eta... Bai, eta gero, aspekto psikologikoa ere, bai. Hori da. 14-13 irabazten. Eta 15-14 galdu eta... Hori da. Bueno. Bostera da. Ia, nori tokatu zaio sakea? Urdin uste dut. Bai, Kaparrusi eta Ponineri. Hori, hobea izaten da, aurkariari sakea ematen. Hemen estan sakea ez da abantaia. Horregaitik, hori da. Bueno, zuk atera zazu. Hori da, hemen da gainera ez basabiz botearekin da gustora, batzutan nahi duzu erresto anaztea, eta tanto bat aurretik ibiltzea, noberak etaratzea baino. Baina, bueno, sake falta bat bakarrik egon dela pentsatzen dut, ez? Boninek egindakoa, sake falta bat bakarrik. Boninek egindako sake motz bat. Bai. Pentsatzen dut hori bakarrik egon dela. Bai. Eta bi pasa ere ez? Ez, pasabi ez. Pasak asko, baina bigarren pasarik ez. Bigarren pasarik ez dago. Ia ba, set taktika erabiliko da bien. Nik uste dute pokoak bardin jarraituko da biela, eta nire ustez, markinarrak Bonineri atakatu behar diote. Aurrean dago hor abantaia pixkate Markinan alde nire ustez. Eta hortxe, arazoen bat dugu dago segurazki honek Boninek zestoan, da zinta edo teipa ipintzen egongo dela pentsatzen dut. Serio, pilotari biak. Bai. Momentu gogorra dira. Bai. Honek azkenengo tantori astu behar dute eta ekin honi. Eta dana emon. Ez dago ezteik. Dana emon da, nahi pentsatzen dut Javierrek erantzukizun hartu behar dagoela eta aurrean saiatu tantoa bukatzen. Bai, nortasuna orain ikusten da. Hori da. Zean, ensaioetan o entrenamentutan da arraza izatea porta. Orain dago hemen. Hori da, hemen. Eta gero, pilotari gazte hauek erakutsi egin behar dute badaukatela kategoria hori, ez? Hori da. Horantxe daukate aukera erakusten. Bai. Gainera pentsatzen dut, bai Bonin da bai Atain Dainiako temporadara doia zela. Bai, 3 hilabeteko temporada izaten da eta ikuste gara doia zela. Ia ba. Azpikoa. Azpikoa dau. Txarra hori. Errebote luzea. Hor dago Boninek. Barrura botako. Ez da ederra. Ondo. Atainek eraman. Eskuzkua itxitu dugu. Pentsatzen egon daia zer bota sartu orduko.
Bai. Bertan egido eskuan. Bertan egido, errebote saia atainek da ondo barrura, Oso ondo postura dana gertu dominatzen dituz. Bai, hori palo izan da. Palo garbia. Ia, metxe. Bat eta duz, gogora du bostera dela hau. Hori da, sake oso ondo, urrutiak. Eskumiz errestatzen da bigarren set osoan. Bai. Mina egiteko asmotan, Bai. Bai, emotan. Hau, pelota gatza jardu. Ordekoa, bota indar dur. Sale. Asko hartarako da. Oso, Ederto sartzen dago. Hau ere ez da baderra, bai, azkenean. Barrura oso ondo bonein. Atain, agintzen da pelota saia epintzen. Han, kontuz honekin. Emango dio, zizta zela. Bebetik. Bai, Bebetik. Indarraren poderioz egindako tantu da. Bi eta utz. Indarri karagarria baitako amute jonek. Bai, indarra palanka postura da nago. Hor labandu. Bai. Labanka txiketa bidau, Bai. Horri sardi asko gongo da. Bea ere konturatu da. Bai. Boninek harrapatu bazuen. Zulo itzala dagoela. Zulo itzala dagoeko banatzea, baina berriro... Bai, deporazko dute. Taktikoa. Taktiko totala. Ja, pitantu hemen, ja, da partidu erdea. Bai. Pitantu... Bai, zuk egiten baduzu translazio bat. Bostera 2 eta huts da, 15 6 eta huts. Hori da. Aurrekoak ondo tapusik. Bide egin da behintzat. Atzekoak presio askokin. Bai. Bita utz. Eta orain, frantziarrak egin behar hau, tanto? Bai. Bai edo bai, egin behar da bai. Ez dela ja... Gauzak maldangora daukio, hon momentuen. Momentuz Boninen utz bi, izan dira, Utsak. Bueno, bai. Hau, velocidade. Ondo zetorren, Bai. Abiadura handia mauta. Errebsak egin. Errebes ez orain. Han? Ez barruan. Han? Ez da izan erreza hori, Ez dakit ez ote dion esan hitz egiteko edo. Bai. Baina hori erreboteatzeko izan ona, Epera etorriko zen pelotar da. Bai, ontsi guzuku, baina ez da izan pelota erreza, Bizkarra Orman kontra atzeatzien. Hitz egin esan dio. Bai. Zake ona. Barruan. Poliki, suabe eta ondo. Atain. Egaran egin du errepelotea. Egan egin du pilotak. Bai. Baina eman diolako, Bai, ikusi duzu, Orman, frontizean, gora egin beharrean, bera egin du. Eta hori da, eskumaz botatzea bezala, eta orduan errebotea berantzun duen da. Eskumaz horrek efektu alderantzi... Bai, eta hori saskian sartzea eta saskian mantentzea oso zaila da. Horrek egaran egiten duzunak onena da sartze. Errebotera izten duzu, ez da, zara nindagoen bera. 3-1. Ez da txarra. Ondo, Caparruz. Han? Palo. Hirugarren setau, utzak eta utzak. Hirutz. Bai, nekeare hemen dago eta... Bai. Nervioak eta. Nervioak ere bai. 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 Eta gero neke, berri da. Partidu oso gogorra. Bai. Pasa, luze. Ia, zer gertatzen da. Baina, 3 tanto daukie. Hil edo biziko 3 tanto. Botako du, Boninek. Hartze bali mau bota ingo. Betetza baitz. Eskumiaz. Ia, Caparruzak.
Ondo, atain. Ai. Mandio, denbora jartzeko. Zelako pelotia altza dugu. Horrentxe dauke aukerakoa. Buena, falta pitado. Polémica, holding pitado, horre tempora larregi geratu dela... Bai, tempora gehi goten. Bai. Heldu da, ez? Bai, hori... Eutxiz. Bai, hor lurretik Ikusi, hor nola jo duen. Zartu du. Bai. Denbora. Epaiak denbora esan du doala, eta, bueno, epaiaren erabakia da hemen balio duguna, eta punto. Baitu, Nahiko da hori pelotik sartzen, baina gero bai. Nik uste bai ez, Bai, hori normalean falta da, bueno. Baina, bueno. Oin, txalo bero bat pilotari doen dauku. Garaikurrak emon orduko, dantza berezi bat egingo zue Durangoko dantza eskola batek. ¿Falta o qué? Sí. ¿Al hombre le haría falta? Al hombre igual no, pero si el juez pita falta, falta. Eso sí. Ahí está. Bueno, berak pita falta. Egin nada, pitako, baina bueno. Egin nada, pitako, berak pita falta. Bai, falta da. Egin nada, pitako jarretzeko finala. Bai, falta. Baina falta izan da. Bueno, jendea orain egongo da komentatzen azkenengo jokaldi hori, holding hori, ea denbora asko eduki duen edo ez, baina hori baino garrantzitsuagoa da jokatu duzuen partida osotara, ez da? Bai, bueno, nimentzat partida ikusteko politxe izan dela, gero amaierako horrek polemikak apur bat esatartu itxon dabe, ez da esatezune partido perfectu, baina, bueno, gero hor barrunten zinoi da bakotxak nerbixu kontroletan jakin bidau, argi da gaur danok ez dugu jakin hori itxen, da gure alde jauzia da hor parterik posible. Ze garrantzitsua den, hirugarren zetean ondo aztea? Bai, nik edo izateo, hirugarren zetapur bat loterixu badala, bosta izan eran, pare bat tontokerixa edo sake bat edo zozer, eta ja konturetu bari jogatzuz. Eta gauko iso ondo, hasiera 0-0 gogorra hasi, eta ondo geure alde jauzia. Zenba pelota sartzen duen Kaparruzu? Bai, ondo jokatuko den gaztu da argi da, eta horrela kutzi dugu eran maile bai. Gero, zure aurrelariak ere Javierrek momentu batean bazeukan tantoa bukatzeko, baina hau finala da, eta finalak zailak dira. Bai, hoiz esatzen amenten zino asko goten da, gero hor momentu importantitan, batzutan espaietako hori bihurtu itxon da, baina, bueno, ondo indau eta pozik. Hala gizu pozikarra ematen di, nik elkarrezketak egiten izkion zure itari, eta orain semeari, bueno, ni bintzak guztora, eskerrik asko. Bai, zorionak. Bueno, eta orain sari banaketa egingo dute. Eta omenalditxo bat ere badago, omenalditxoa Peña Eskurdi, hauek izan ziren 1981ean lehendabizi. Eurek antolatu eubien lehenengo Sanfostoko txapelketa, da hemen Durangoko talde bat txoko bat daukie, da holan Asociación Cultural Deportiva, da orduen eurek Piedrakin batera, Piedra enpresariakin batera, antolatu ebien lehenengo Sanfosto txapelketa. Eta orain, dantza bat egingo dugu, ina dantza taldeak antolatuta, olako dantza poli bat, ia gustokoa da. Eskerrik asko egoitz gurekin izateagatik, segi olakoak antolatzen eta guk gozatuko du zuek egindako lana. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri bai, etortxerren. Bueno, jauna. Palestina,
aukeran gogoratu egin behar delako, eta bien bitartean, hortxe duzue dantza ikuskizun bat ere, benetan dotorea. Esan bezala dantza saioa eta omenaldia Peña Eskurdiri eta Inigo aldeko autalora eskainiko die Garaikurrau. Garailek eramango dutenaren berdina delako, eta ni bat nator egoitzek esan digunarekin, eskertu egin behar direla gauza hauek. Haiek hasi ez balira, agian gaur ezin dituen final eder hauek ikusiko. Esango dizuet, juvenil mailan, bigarren saria, Carlos García zinegotziak emango die, Jokin eta Kirmeni, hortze dituzue. Lehendabiziko trofeoa, Iker Txertudik emango die, Iker Txertudi ere zinegotzia da, Durangoko udalean. Hortxe dituzue, garaileak egoratu, hauek 17 bat urte dituztela eta juvenil mailakoak direla, eta txapela Nagore Lozanok eman die, herri die, hortxe duzu. 40. edizio honek,
gazte mailan utzi digun podium. Neskan kasuan ere, Iker Txertudi, Inma Garrastatxu eta Mireia Elkoro Uribe izango dira sariak ematearen ardura izango duten. Bigarren gelditu dira txapeldun orde Laia eta Maialen, eta irabazle Iart eta Maia. Hortxe txapeldun ordeak eta hemen txapeldunak, danak Berritxuko pilota eskolakoak. Eta hortxe esan bezala, Inma Garrastatxu eta Mireia Elkero Uribe, alkatea da Mireia, eta zinegotzia Inma. Eta biharko egunkarietarako argazkia. Eta maila nagusian, nolabait ezatagatik, 25 urtez azpikoetan, txapeldun orde, Monin eta Kaparruz, Pabeko ordezkariak, Inma Garrastatxu zinegotziak beraien garaikurra, eta txapeldunei berriz Mireia Elkoro Uribek, alkateak eta Encarnación Peñalba, Peña Eskurdikoek emango dizkiete beraien garaipenak. Javier Urrutia eta Gorka Mugartegi Ataini. Hortxe dituzue. Lan eskerga, lan handia egin behar izan dute, baina azkenean txapelak eta txaloak jasota joango dira etxera, final hauetan parte hartu duten pilotari guztiek. Eta gure partetik besterik ez, eskerrik asko zuen arretagatik uste dut. Arratsalde politia izan dugula, 3 partida interesgarri izan ditugu, emozioa ere ez da falta izan, eta gustora gelditu gara, eta espero dugu zuek ere gustora geldituko zinetela. Eskerrik asko zuen arretagatik. Gusto baduzue, hurrengora arte, eta zorionak antolatzaileei horrelako jaialdi ederra eskura jarri digutelako. Hurrengo batera arte.